Egunon, guztioi ordua izan da asteragoaz, eta lehenik eta behin eskerrak emon zuei guztioi gaur zuen goizeko agenda alde batera utzi eta hemen gurekin egoteagatik. Nola ez, esker berezia Aureki fundazio hori gaurko honetan batera egin dugulako gaurko mintegi hau, eta Xabier Barandiaran eta Iñaki eskerrak bihotzez bebaizuei hemen egoteagatik. Burujabetzari buruz eztabaidatzera etorri gara gaurkoan ona, eta horretarako deitu zaituztegu esan dudan moduan Aureki fundazioa eta Sabino Arana fundazioak. Burujabetza bai, baina edozelako burujabetzarik ez. Burujabetzaren aldekoak izateaz gain demokratak izan gara eta izateko asmo sendoa dugu. Baina demokrazia ez da edozein lurretan ernetzen den hasia. Lur honean, erne arren ganera jorratu ezean, zaindu ezean, belartzarrek erraz itotzen duten landarea ere badugu demokrazia. Hau da, ondo zaindu behar den espeziea da demokrazia, ondo eta etenbarik ganera. Prestatu dugun txostenean ikusi izan dozue burujabetza, demokrazia, ongizatea eta beste kontzeptu batzuen gainean eztabaidatuko dugula gaurko goiz honetan. Horren guztiaren gainean ekingo deutsazue gaur goizean eztabaidan eta bakoitzak bere ekarpenak besteoi partekatzen denon aberastasunareko. Ze pentsatu beharra dugu mundua bere bidean sekula gelditu ez badabe, oraingoan behar bada inoizko abiadurarik handienean hasi delako bueltaka. Denbora berrietara egokitu behar dugunaren seinale, baina ez edozelan. Orain arte gure ezaugarriak izan ditugu demokraziaren eta ongizatearen bidean ekiteak ezin ditugu baztertu eta ezaugarrio kontuan hartuta lortuko dugu burujabetza. Bestela ez. Etorkizunaz, ari naiz, baina etorkizunari begira jartzeko iragan kontuan hartu behar dugu. Horregatik, Xabierren eta Iñakiren ponentziak etorkizunera begira dagoena bata, eta beste denbora zail batzuetan abertzaletasunak aurkitu zuen bideari begirakoa bestea. Gainerakoak zuek guztiok dakarzuena gaur goizean. Amaitu aurretik esan baita ere, gaurko ekitaldiak baduela beste ezaugarri bat, Aureki fundazioarekin hartu emonean antolatu dela, lehen esan dudan moduan, orain arte ez dugu elkarrekin ezer burutu, izan bedi gaurkoa aurrerantzean egingo ditugun artean aitzindaria. Ea lortzen dugun. Eta besterik gabe orain zuei guztioi entzuteko aukera izan dugu, baina horretik Andoni zeurea da hitza. Lehenik eta behin bertaratu zareten guztioi eskerrak eman, gure gonbidapenari baiezko eman eta bertan egoteagatik eta jakina Sabino Arana fundazioari eta Aureki fundazioari elkarrekin demokraziari buruzko mintegi hau antolatzeagatik. Nik labur-labur gaurko goizaren egitaraua azalduko dizuet. Lehenik eta behin, Mireiak berak aurreratu bezala, Iñaki Goioganak eta Xabier Barandiaranek hitzaldi bana eskainiko dizkigute. Iñaki Goiogana historialaria da, Sabino Arana fundazioko kide eta historialaria. Segurazki gure gertuan, gure herriarentzat erabakigarria den sasoi historiko bat inork ez bezala ezagutzen duen historialaria da. 1930, 1950, erreko hamarraldiak guretzat herri bezala importanteak izan ziren, mendebaldearentzat eta Europarentzat demokrazia bihurgune batean, giro gaizto batean zegoen garaian, Iñakik berak azalduko digun bezala, abertzaletasunak jakin izan zuen ze bide hartu eta bereziki ondo ebatzi zuen zeintzen hartu beharretzen bidea. Iñakik horren berri emango digu, baina bereziki azalduko digu horren zergatiak zeintzuk diren. Zerk eraman gintuen, erabaki batzuk hartzera eta ez besteak. Iñakiren ekarpenak jakina badauka ekarpen historiko bat, baina gure ustez hori bezain importantea da jabetzea orduko ikaskuntzak gaurko egunerako eta aurrera begirako ere garrantzitsuak direla.
Eta jarraian, hitza Xabier Barandiaranek hartuko du. Xabier Barandiaran besteak beste soziologoa da, Deustuko Unibertsitateko irakaslea, gaur egunean Euskadi Buru Batzarreko kidea eta bertan berrikuntza politikoko arduraduna. Eta, Gipuzkoarrak garen ontzat behintzat, etorkizuna eraikiz foru programaren bultzatzaileetako bat. Etorkizuna eraikiz bera jakina ekarpen bat da, baina hori bezain garrantzitsua da jabetzea Xabierrek 2010ko hamarraldian zehar demokraziari buruzko diagnostiko bat ere egin zuela, demokraziaren inguruko desafekzioari eta eraginkortasunaren zailtasunei buruzko diagnostiko bat, Europan eta Mendebaldean igar zitezkeen joeren inguruan, eta neurri batean horretxek ezartzen dio marko kontzeptuala eta diskurtsiboa etorkizuna eraikizi. Alde horretatik, Xabierren hitzaldiaren gai nagusia gutxi asko, Mendebaldean eta Mendebaldeko demokrazia liberalaren krisiaren ingurukoa izango da. Alde horretatik iruditzen zaigu Iñakik eta Xabierrek emango dituzten hitzaldi banak osagarriak direla. Batek agian dimentsio historikoari, besteak soziologikoari egingo dio ekarpena, baina gaurkotasun handiko ikasgaiak izango dira guztiak ere. Bi hitzaldi horiek eta gero, lantaldeetan banatuta 3 galdera nagusiren inguruan arituko gara. 3 galdera dira, 2 hitzaldi eta galdera bat egingo ditugu, eta gero atsedenaldia hartu. Eta atsedenaldiaren ostean, 2. eta 3. galderei helduko diegu. Pasaden astean, Iñaki Goioganak bidali zigun mezuan esaten zen bezala, guztiontzat, bertan gauden guztiontzat, 3 galdera berberak dira. Jabetuko zareten bezala, galderak orokorrak dira, hain jende desberdinarentzat baliogarriak izan daitezen. Jakina, bertaratu zaretenok, bakoitzak daukazue zeuen ezagutza, zeuen ibilbidea eta zeuren esperientzia, eta gutxi asko hori kontutan hartuz, taldetan ipini zaituztegu. Orduan, alde batetik, 3 galdera orokorrak guztiontzat berberak dira, baina segurazki lantalde bakoitzak bere eremutik egingo die galdera orokor horiei ekarpena. Alde batetik, historialarien lantaldea daukagu, beraz, 3 galdera horiek bereziki historiaren ikuspuntutik hausnartuko dituzte. 2. lantaldean bereziki, enpresa eta gizartea, enpresa eta zuzenbidea, gai horietan dabilen jendea da, baina horiek ere zeresan handia daukate 3 galdera horien inguruan. 3. lantaldea, soziologoek, ekonomialariek eta osatua da, egitura sozioekonomikoari ipiniko diote arreta. 4. taldea, berrikuntza sozialari begirakoa da. Herri bezala hainbat transizio ditugu aurretik, eta horren inguruan ikuspuntu sistemikoa eta askotarikoa zaintzen eta kudeatzen ahalegintzen den ezagutza bat lantzen ari den lantaldea da. Eta azkenik, 5. lantaldea, gure tradizio herrigilearen ezagutza oparoa daukana eta gure kultura eta gure kultura tradizionaletik 3 galdera horien inguruan ekarpena egin dezakena. Azken azalpenean asko luzatu naiz, importantea delako jabetzea alde batetik 3 galdera guztiontzat berberak dira, baina bakoitzak bere eremutik eta ezagutzatik egingo du ekarpena. Eta justu iruditzen zaigu gaurko lanmintegiaren baliberantzietako hori dela. Alegia, galdera orokorra guztientzat berberak izan arren, jakitea bakoitzak beretik ekarpena egin dezakela. Ez naiz luzatuko galderen azalpenean, dagokion unean emango dugulako horien berri. Besterik gabe, hauxe da gaurko egitaragoa. Laburbilduz 2 hitzaldi eta gero 3 galdera. Eta tartean ez ahaztu, atsedenaldi bat egongo dela. Nire aldetik besterik ez, hasi eta bezala bukatu nahi dut, guztioi benetan eskertuz demokraziari buruzko lanmintegi honetan goiz oso bat gurekin hartzeagatik, eta bereziki Sabino Arana Fundazioari eta Oreki Fundazioari elkarrekin gaurko mintegi hau antolatzeagatik. Eta bukatzeko ohar txiki bat. Ondo bidean hitza hartzen dugu gaurko mintegiaren emaitzak jaso, ordenatu eta zentzu bat emanaz dokumentu idatzi bat jasoko dugula, elkarrekin pixkanaka hori osatu dezagun. Besteak beste ondo bidean helburua delako formatu honetan edo bestean hurrengo hilabete eta urteetan ere gai hauen inguruan sakontzen jarraitzen. Besterik gabe beraz, ondo baderitzozue,
Iñaki eta Xabier, Xabier eta Iñaki, zuena da hitza. Eskerrik asko Danori izan da Mireiak izan da bendez, ona etorri zaretelako nire ekarpentsu hau entzutera. Eskerrik asko batez be Andoniri izan dituen berbak, ez dakit merezi ditu da, baina horregaitik. Baina hasi baino lehen, eta honekin gaurre aitzatuko da, honekin zerikusi handia daukan efemeride bat da gaur. Gaur da 73 urte Jose Antonio Agirre hil zela. Parisen, denbora baino lehen, baina, Jose Antonio Agirre esan izen edozein, badakizu ondo, eta gaur da eguna, eta, gustot aipatu behar nuela efemeride hori. Nire gaur aitzatuko dodan kontua, liburu honetarako eskatu eustien ekarpenaen laburpen bat da. Baina hau askok edo gehienok bierbada irakurrita daukazue, eta gaur hasiko naz hemen aitzatu ez neban kontu batekin, geitziarren hemen datorrenera. Zarritan eitzen dugu, kontu bat lantzen dugunean, zilborrera begiratu eta horretan gelditu. Eta ez dugu ikusten, edo ez dugu ikusi nahi, edo ez gara konturatzen akaso, guri gertatzen zaiguna, edo gertau izen zaiguna, ez da hain singularra. Beste paraje batzuetan, beste lurralde batzuetan, gauza antzekoak edo prozesu bera gertau izen dela. Eta hemen gaur aitzatuko dudana, Eusko Alderdi Jeltzaleak, Euskal Herriak, Errepublika denporan, Errepublikako 30. hamarkadan, urte batzuk lehenago, urte batzuk ondoren, bizi izan zuena, guri gertatu izan zitzaigun, gure arbasoek protagonizatu zuten, baina esan gurira mugatu zen kontu bat. Ezpadaze, Europa guztian, batez be Europa guztian gertau zen prozesu baten, hemengo manifestazioa besterik esan izen. Edo bintzat hori da gaur egunean aitzatzen dena, urte batzutan aitzatzen dena, eta batez be, Entzo Traversok liburu honetan, nire ustez maisuki aitzatzen da bena. Entzo Traverso dino, 1914 hasi, da 1945 bitartian, Europan gerra zibil bat izan zela. Europarron arteko gerra zibil bat. Eta gure gerra, gure okazio guzti hori, gure gatazka guzti hori, hor, barruan, horko manifestazio bat besterik ez dela. Beste herrialde batzuetan Europan, eta Europatik kanpo baina batez be Europan, antzeko kontuak gertau ziren. Leku bakoitzean bere ezaugarriekin, baina gauza bera, azken baten gauza bera. Tesi hori ez da Traversorena bakarrik, badira beste historiagile handi asko itxatzen dutenak gerra zibilaren kontu hau, eta ganera ez bakarrik hildo edo joera politiko batekoak edo hildo edo joera historiografiko batekoak, ez badaze hainbat hildo historiografikotako historiagileen tesia da hori, gerra zibilarena. Hau da, Europan 14tik lehenengo mundu gerra hasi eta bigarren mundu gerra amaitu zen bitartian hor 30 urte horretan, 30 urteko gerra bat izan zela, eta ganera izen hori hartzen da apropos 30 urteko gerra bat izen zelako 17. mendian, eta arekin ganera parekotasuna dituelako. Da parekotasuna da gerra ideologikoa izen zela. Bai 17. mendekoa, gero gerra 30 urteko gerra bi horren artean izan zen 20 urteko gerra bat, hau da, iraultza frantsesa hasi eta Napoleonek Waterloo, Napoleon aztertu bitartian izan zen beste 20 urteko gerra bat. Hiru gerra horrek, 20 eta 30 urteko gerrak, azken baten dirala gerra zibilak, Europar gerra zibilak, edo Europan zabaldu ziren gerra zibilak. Europatik kanporako adarrakin, Europatik kanporako manifestazioekin, baina batez be Europarron arteko borrokak, okazioak, gerrak danalakoak. Eta gerra zibila zer da? Gerra ideologiko bat. Azken baten dira,
pentsamentuen arteko gerrak. Batak era batera pentsatzen du, eta bestea bestera batera, edo hor gatazka bat sortzen da. Ez da lurraldiak eskuratzeko, edo lurraldiak eskuratzeko manifestatzen bada gerra honetariko atalen bat da ideologiagatik. Eta lehenengo 30 urteko gerra ez, baina beste biak 20 urteko iraultza frantsesaren ondoren sortu zen 20 urteko gerra hori, eta lehenengo gerra mundu gerra eta bigarren mundu gerra bitarte amaitu bitarteko 30 urteko gerra hori, gerra ideologiko horrek, dino Traversok eta dinue historiagile honek hor euren artean deutzen borroka dela ilustrazioa eta anti-ilustrazioaren arteko borrokak. Hau da, iraultza frantsesian nagusitu ziren ideiak eta haren kontra ekin eutzenen arteko borrokak. Modernitatea eta antimodernitatearen arteko borrokak. Hori, bierbada ez da bazalpenik emon biharri, iraultza frantsesa eta konbentzioko gerra nazi eta Waterloora bitxartian, Frantzia dago alde batetik eta bestetik dira beste guztiak, eta hori ikusten da, iraultza frantsesaren ideak eta iraultza frantsesaren kontrako ideak hor nabarmen, baina matematik esan lehike, hori zela manifestatzen da 14tik 45 bitxartian. Traversok eta historiagile hauek dinue iraultza frantsesian garatu ziren idea modernuak, demokrazia eta ganeako guztiak, horren aldekoak dirala tradizio errepublikanoa, tradizio sozialista, tradizio komunista bera ere bai, eta urrian jarriko diranak, eta horren guzti horren kontra jarriko diranak dirala ganeako guztiak. Hau da, fasismoak. Orduan, 1922an Italian nagusitu, eta 44 arte, edo 45 arte parkatu, borrokan ekin geutzen fasismoak. Bai Italian, bai Alemanian, eta bai hemen, eta Europa guztian. Hor kokatzen da gure gerra, edo hor kokatzen da, edo, bai gerra horretan, edo bentsat, okazio guzti horretan, borroka guzti horretan, gaude gu. Gu gara, ez dakinik, marejada horretako olatu bat, eta ez besterik. Ez gara apartekuak, ez badaze, kontu guzti horretan sartutakoak. Hau da, luzean garatutako kontu baten azkena edo manifestazioa besterik ez da gurea. Eta luzean garatutako manifestazio hori ez da gurera mugatzen. Ez badaze, Europa guztira mugatzen da, eta Europatik mundu guztira, nahi bada. Orokorrian edo marko hau jarritzea edo, baina falta dana esatia da gurian zelan geuzatu zen guzti hori. Eta zeintzuk diran gurean partikulartasuna ze, aitatu ditut, ilustrazioaren aldeko indarrak edo tradizio sozialista, tradizio liberal, tradizio republikano eta komunistak Europe bai, da beste dira fasismoak. Horre erdian gelditzen da tradizio katolikoa, tradizio kristaua. Hori erdibitu egingo da. Batzuk jungo dira tradizio liberal, tradizio moderno, tradizio demokrata horrekin, eta beste batzuk lerrokatuko dira joera fasistekin, eta hor izango da gatazka. Eta gure kasua da hori erdi horretakoa. Eta horrek ganera sortu ditu, hainbat eztabaida, batez be, jeltzaliak zelan hartu eben errepublikaren aldeko joera, zergatik ez zuten hartu bazuten, hartu zutela erdiei trampan edo ez dakinik, esan lehike, zarritxan justifikatzen ibili behar ezen dugu, gure aurrekoek hartu zuten erabakia, eta nire ustez, hartu zuten erabaki hori nahiko natural. Ikusirik Republika denporan, Errepublikako 5 urte horretan, 30-etik 36 urte horretan, Eusko Alderdi Jeltzaliak izan eban garapena, nik ustot ezinezkoa zala beste erabaki bat hartzia, edo raru izango zen. Hori ikusten da ganera, momentu aretan, bakanak izan ziala kontra saldu zianak. Alderdi esan zatitu. Eta horrek esplikazio bat behar dau. Aurretik, ordura arte, edo urtek itxileena gora arte, alderdi oso katoliko zurruna izan zen hori, zergatik lerrokatu zen hain osorik errepublikaren arte, demokraziaren alde.
Bueno, nik uste dut hori esplikatzen duela ondo, Errepublika denporan Eusko Alderdi Jeltzaleak izen zuen bilakaeran. Dakizuen lez, Errepublika etorri zan 1981an, baina etorri zan Primo de Riveraren diktadura erori eta haren ondoren, eta ez egun batetik bestera. Primo de Riveraren diktadura 30ko urtarrilean izan zen, haren orduan erori zen, eta Errepublika etorri zen handik 14 hilabetera, 1981ko apirilean egin zian hauteskundien ondoren. Orduan, hor 14 hilabete horretan, 14 hilabete horrek importantia dira historia honetan. Eta ikusten da horko alderdiaren argazkia eta 36an egingo daren argazkia erabat ezberdinak dira. 30an erori zenean Primo de Riveraren diktadura aldaketa zetorrela sumatzen zen. Zelako aldaketa, hori zehazteko eguan, baina aldaketa seguru. Orduan, horraziko da Primo de Riveraren alde edo erregearen alde edo lehenagoko diktadura aurretik egon zen egoeraren aldekoak egokitu nahian Primo de Riveraren denporan apurtutako guztia, eta beste jarriko dira horren aurrean Errepublika ekarri nahi duten indarrak. Horretan, dakizuen lez, importantea da, 30ko udan, Donostian, Sasiain alkateak deituta errepublikanuek eginen batzar bat, eta han, erabaki ben, errepublikanu bakarrik ez. Sozialista batzuk ere joan zian, artean Indalezio Prieto, baina berez errepublikanuen batzar bata. Errepublikano espainolak, errepublikano katalanak, errepublikano euskaldunak, eta hori, Prieto nantzeko partaide batzuk, baina euren kabuz jo izanak. Hor erabaki ben, ingozian udala hauteskundiak plebiszitarioak izatea. Eta ateratzen bazien errepublikanuak eta errepublikanen aldekoak garaile, errepublika aldarrikatu zutela. Horra esan joan alderdi jeltzalea. Esan joan, ez zutelako konbidatu, baina konbidatu izen balute ere esan joango. Orduan alderdi oso tradizionalista zen, alderdi katoliko militantea zen Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta ikusten zen, ordurako ikusten zen aldaketa, ikusten ez pasan ere errepublika izango zela, bai izango zela laikotasunaren aldekoa. Eta Eusko Alderdi Jeltzalea etzetorren bat laikotasunarekin. Orduan, eta ganera, han batu zian indarrak, sozialistak eta errepublikanuak, euren ezaugarri, batzen zituen ezaugarrietako bat zen laikotasuna. Laikotasuna ulertuz, Eusko Alderdi Jeltzalearen ikuspegitik antiklerikalismoa. Naiz eta hori ez daukuzetan izenik, baina horretara ikusten zuten. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak 30ko hamarkadan zeukon, 30an zegoen laikotasunaren alde, ez da inundik inora ere, alderantziz, oso alderdi klerikala zen. Ganea esan, klerikala, laikotasun antiklerikaltzat hartzen zalako. Ezian joan, horre erabak izan, baina ezian joan, ez dutelako konbidatu, ez zialako joango alan dabe, baina, bebai, Eusko Alderdi Jeltzalea momentu eretan zatituta dago, alderdi bidira berez, Eusko Alderdi Jeltzalea edo aberrianuak, eta bestetik dago komunion. Eta dabiltzana da, euren arteko batasun bat lortu nahi zen, ikusten zutelako zatiketa urtiak lehenagokoa zela, Primo de Riveran denporan 7 urte horretan, alderdi bizak egon zian, stand-by antzeko baten, eta zatiketa gauzatu zuten liderrak eta bigarren maila batera pasauta eguazen ordurako, eta gazteek hartuta alderdi bion agintea edo, eta ez zuten ikusten zatituta egoteko motiborik. Eta baina zatiketa hori esan konpondu egun batetik bestera. Eta horretan zebiltzan. Kontua da, 31ko apirilean egin ziala hauteskundiak, udala hauteskunde horretan nagusituko da Errepublikaren aldeko joera Espainian, eta Errepublika etorriko da. Horre dakar, Eusko Alderdi Jeltzaleak gelditu zela apur bat lekuz kanpolez. Baina, esan dudan lez, lider berria ditu momentu horretan, eta lehen esan dudan, lehen aitzatu dudan, Jose Antonio Agirrek
buru dela, jarriko dira aldarrikatzen, hori, Euskal Errepublika Espainiarraren barruan, hasiko dira mugitzen. Holako udalen talde bat sortu eta beste. Eta nahiko dutena da, buru jabetza autogobernuaz, autogobernu maila batera heltziak itxinez. Esan dut, errepublika etorri zan, errepublika hori izango da laikoa, laikotasunak lotuko ditu errepublikaren aldeko indar gehienak, indar nagusienak, eta Eusko Alderdi Jeltzalea badinot laikotasunetik gutxi zeukan momentuaretan behintzat. Egingo duena da, horren aurrean, babesteko edo, batuko da hauteskunde orokorretarako eskuinarekin. Euskal Herriko eskuinarekin, eta hortik atarako da emaitza honekin, talde propio bat sortuko da gorte republikanoetan, eta hor sartuta daude Euskal Herriko eskuina, karlistak barne eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Horren helburua izango da, aurretik eskatuta zeukaten, Eusko Ikaskuntzari eskatuta zeukaten estatutua aurrera atatzia. Hori izan eta euren Eusko Alderdi Jeltzalearen momentu aretako helburuetako bat. Hau da, indarra lortu, boderea lortu, eraldatzen hasteko Euskal Herria, Euskadi. Bainot, bloke bi sortuko dira, eskuinekoa eta eskerrekoa, horren zelan baita esatiarren, eskuineko horretan ibiliko da Eusko Alderdi Jeltzalea, eta eskerrekoan republikano, sozialista eta ganeako guztiak. Eta alegin juko dira estatutu hau aurrera atatzen. Estatutu honek ez du aurrera egingo, bloke bien arteko ezin ikusiagatik. Eskerreko blokeak ez dira fidatzen eskumako blokeaz, hau da, ez dute sinisten errepublikaren aldekoa direnik, uste dute gutxien, espero da momentuan, errepublikaren kontra ekingo dutela, eta eskuinekoak ere ez dira fidatzen bloke laikoarekin, uste dutelako laikotasuna inposatu nahi dietela, eta bar. Ezin ikusi horrek ekarriko duena da estatutua aurrera esataratzea, eta ekarriko dau baitere eskuineko multzo hori zatitzea, Eusko Alderdi Jeltzaleak ikusiko duelako eskuinarekin ez da hola zereinik. Hau da, ikusiko dau, eskuineko indarrak batu dirala talde horretan, edo Eusko Alderdi Jeltzalea onartu dutela talde horretan, ez estatutua lortzeko, espadaze, errepublikaren kontra ekiteko. Eta momentu horretan, Eusko Alderdi Jeltzalea ez da ez errepublikaren aldekoa, ez monarkiaren aldekoa, edo errepublikaren kontrakoa. Errepublikan bizi gara, errepublikaren ekin aurrera. Ustura bat izango da, eta baina lehenengo bi urteko horrek, hau da, 31-tik 33 bitarteko errepublikaren aldeko lehenengo urtietako gobernuak azainak zuzendu zuen gobernu hori ere eroriko da, eta 33an etorriko dira beste hauteskunde batzuk, eta hauteskunde horretan nagusi izango diren indarrak izango dira eskuineko indarrak. Hau da, ordura arte oposizioan egon direnak, eta ez direnak errepublika zaleak. Edo, altuena edo gehienez, errepublika, onartzen dutenak, ametitzen dutenak, baina ez errepublika zalea direlako. Indar nagusia zeda izango da, zeda da, zan alderdi, eskuineko alderdien koalizio bat, bere buruzagia Gil Robles, errepublika ametitzen zuen, baina, beste remedioik ez zuelako, eta eskerreko indarrak, errepublikanoak, sozialistak, ez dira sekula fidatuko Gil Roblesez, ez zedaz, ez eskuinaz, uste bai dute, gitxien ustean momentuan, errepublika, harriko zuloti botako dutela, eta barriro etorriko dela, ekarriko dutela, aurretik egon zan, akaso ez diktadura, baina bai olako antzeko zerbait. 33an, bainot, eskuina jarriko da indarrean, eskuina republikano ere, bai, hor dira radikalak, lerruzen radikalak eta bar, eta horrek urte birango ditu agintean. Pentsaziteken momentu aretan, ordura arte
behintzat Eusko Alderdi Jeltzalearekin batera estatutuaren alde jokatu duten hemengo Euskal Herriko eskuinak estatutuaren alde egingo zuela, baina orduan argi gelditu zen, ordura arte estatutu aldarrikatu izan bazuten eskuineko Euskal Indarrek, ez ala izan, lehen esan duan lez, ez ala izan estatutuaren alde zeudelako, espadaze agintian zeuden ezkerreko gobernuaren kontra zegoelako baino. Eta estatutuarenak aurrera barik atzera egingo du. Ez bakarrik, baino, ez bakarrik aurrera, atzera, Oriol, eskuineko diputatu arabarra, aleginduko da, izan zitekeen estatututik Araba kentzen. Ez bakarrik Nafarroa kanpoan gelditzea, espadaze Araba bera ere bai. Bueno, baina bi urteko horretan, izango da baita ere beste estatutu proposamen bat, diputazioetako gestorek eratutakoa, da gestora horrek zirean Errepublikaren aldeko, bueno, hori izan 33 orduko egindako zirriborro bat. Horreri atxikituko zaio Eusko Alderdi Jeltzalea, eta hori aurrera atatzen aleginduko da, baina badinot, ez du aurrera jarraituko. Bi urteko horretan, importantea da, ez bakarrik arlo politiko hau, bi urteko horretan importantea da Eusko Alderdi Jeltzaleak hartuko duen bidea, eta importantea da ikusteko gerora 36an hartuko duen erabakia. Hau da, gerran Errepublikaren alde jartzeko erabakia. Bi urteko horretan, gorabera asko izan ziren, eta gobernua eta oposizioaren arteko, beizkanbilak asko izan ziren. Baina hor, hiru dira nabarmentzen direnak, edo hirutan Eusko Alderdi Jeltzaleak hartu zuen erabakiak, importantzia handia dauko, bainot gero gertauko zena azaltzeko. Lehenengoa da, Kataluniako parlamentak hartu zuen lege bat. Lege hori zan, lege horren helburua zan, maaztizain masterren babesa, hau da, errentan hartutako maaztizainak lur horren jaubetza gauzatzeko eratu zen lege bat zan. Hau da, halako nekazal erreforma antzeko bat, baina inondik inora ez radikala. Radikala ez izen arren, eta bere asmoa errenteroak babestea eta errenteroen alde egitea izen arren, eskuineko gobernuak bakarrik ez, eskuineko gobernuak bai, baina ligak berak, Kataluniako regionalistek esan da, hori jarrita, demanda jarrita, garai hartako Tribunal Konstituzionalak atzera bota zuen. Honek badauko modernotasuna edo gaurkotasuna, baina orduan beste inbeste gelditzen. Hau da, lege bat atzera bota zuen garai hartako Tribunal Konstituzionalak, ez zuen izen hori, baina azken baten hori da, bere ikuspegi sozialagatik. Nahitzea ez izen, reforma agraria radikal bat, baina hori txikina izen arren hori ere baztertu egin zuten. Katalanek hartu zuten baztertze hori, ez bakarrik alde sozialetik, ez badaze alde politikotik ere bai. Ze azken baten Tribunal Konstituzionalak egin zuena zan, Kataluniako parlamentuak onartutako lege bat, beti egiten duena, konstituzioaren izenean baztertu. Hor, iskanbila handia sortu zan Madrid eta Bartzelonaren artean, Eusko Alderdi Jeltzaleak eskerraren aldeko, hau da, eskerra republikanaren aldeko jarrera hartu zuen, eskerra zan orduan, Kataluniako presidente zala, eta Kataluniaren alde. Baina ez zuen hartu erabaki hori bakarrik aurretik eskerrakoek Euskal Estatutuaren alde jarri zialako. Ez zuen hartu bakarrik jarrera hori Katalanen alde zalako eta autonomiaren alde zalako. Hartu zuen baita ere, ados zegoelako legearek inuanaz. Hau da, legea etzan alderdi katoliko batek egindakoa, baina legearek inuana bat zetorren ordurako Eusko Alderdi Jeltzalea garatzen hasi izan hildo sozial kristauarekin. Hau da,
Aita Santuek emandako entzikliketan oinarritutako arau sozial kristauekin bateragarria zen Kataluniako legea, eta horregatik ere baietz eman zuen. Hori izan zen lehenengo okazio handia eskuineko gobernuaren kontra oposizioa jarri zuena. Bigarrena izan zen udan zabaldu zen ardoaren gerratzat hartu zana edo izendatu zutena, eta hori esan besterik izan, Espainiako zenbait lurralde, ardo ekosle lurraldek, aetako nagusiek eskatu zioten ministroari jeisteko ardoaren ganako zergak asko zutelako saltzeko eta prezio horrekin ezin zutelako, eta orduan merketzeko zerga jeisteko. Gobernuak zerga jeitzu zituen, ardoaren ganeko zerga jeitzi zituen, eta hor sortu zen Euskal Herrian beste enfrentamendu bat gobernuarekin. Ez ardoa merketu zelako. Ez bada orduko Euskal erakundeak, hau da, udalak eta diputazioak bizi ziren hortik. Ardoaren gandik eta beste kontsumo batzuen gandik jasotzen zituzten tasen gandik, zergen gandik. Eusko Alderdi Jeltzaleak ikusi zuen jeiste horretan, alde bateko jeiste horretan, kontzertu ekonomikoaren kontrako eraso bat. Hau da, Euskal Herriak orduan zeukan autogobernurako, autogobernu apurraren kontrako okazio bat. Ezkerreko alderdiek ikusi zuten motibo bat gobernuaren kontra egiteko, eta hor izan zen beste bateratze bat Eusko Alderdi Jeltzalea eta ezkerre eta errepublikanoen artekoa. Hirugarrena izan zen okaziorik handiena, eta izan zen 1994ko Asturiasko iraultza lez ezagutzen dena. Asturias ere zen mugatu bakarrik, Asturiasen izan zen, Katalunian izan zen, eta Euskal Herrian ere izan zen. Gipuzkoan eta Bizkaian herri industrial batzuetan horre enfrentamendu handiak izan ziren, baina desde logo esan izen ez zuen lortu iraultzarek bere objektiboak. 52 hildako izan ziren, eta astebetez horre bilizian borrokan. Eta gobernuak errebolta hori gogor eta represio handiz amaitu zuen, batez ere Asturiasen treskantza ikaragarriak egin zituen gobernuak. Eskumako gobernuak aprobetxatu zuen okazio hori Eusko Alderdi Jeltzalearen kontra jotzeko ere. Esan ez, Eusko Alderdi Jeltzalea iraultza horretan lotu zala, iraultza horren objektiboekin lotu zala, ez bakar lotu, ez bada parte hartu ere bai. Hor badira, eritziak horren ganean parte hartu zuen ala ez, eta beste, ez du ematen, esan, holan parte arte zuzenik, organikorik ezan izan. Baina bai egia da, leku batzuetan, batez ere elakide zenbaitek parte hartu zutela huelgan eta huelgaren ondoren izan ziren borroketan. Baina eskuinak batez ere, borre badira, ezaugarrirako hemen liburuan aitzatzen ditut, Josep Pla, Bilbora etorri zan baten, Zazuaretan etorri zanean idatzitako artikulu batzuk, gogor kritikatzen Eusko Alderdi Jeltzalearen jarrera eta elaren jarrera iraultza horretan parte hartzaile zat hartuz. Horre ere, errepresio gogorra izan zen, baina batez be, hiru enfrentamendu, baina batez ere hirugarren honek, egin zuena zen, eskuinaren eta Eusko Alderdi Jeltzalearen arteko haustura sakondu, eta arrakala hori benetan zabala egin. Eskuinaren gandik aldendu arren, eta fisura hori sortu arren, horrek ez da usan nahi, eskerrera batu zianik, eta eskerrekoekin alako hartu monetan zeudenik. Eskerrekoak orain dino mesfidatze ziren, Eusko Alderdi Jeltzalea alderdi katoliko bazan, alderdi bere izenetik ganera, aitzatzen zuena Jangoiko eta Legezarra eta tradizioak eta beste,
eta ezian, mesfiat ezian, baina laikotasunak oindino pisu handia zeukan, da Republika guztian izango zuen pisu handia. Eusko Alderdi Jeltzaleak ezin zuen inundik inora laikotzat bere burua jo, eta eskerreko eta republikarioak baztertu izan bazuten laikotasuna, geratuko zirean, beraien ezaugarri nagusinetakoa bazterrian utziz. Hiru momentu horretan dago gobernuarekin, gobernu deskumarekin enfrentamentua, baina urte horretan Eusko Alderdi Jeltzaleak egingo duena da garatuko ditu bere idea sozial kristauak batzutan, horretan jarrita, da beste batzutan nik uste dut modu berez, naturalean edo. Ela itxatu dut bidu bidar, eta elaren jarduna importantea da honetan. Republika etorri arte, ela bazituen ordurako 20 urteko jarduna, baina ordura arte sindikatu txikia izan zen. Apenas, leku batzuetan bazuen injarra, baina ez horren bestekoa. Baina Republika etorri zanean, Eusko Alderdi Jeltzalearen antzera edo paraleloan indarra hartzen hasiko da. Eta bilakatuko da sindikatu handi bat. Eta ordura arte, izan zen sindikato katolikoek zituzten ezaugarri asko zituen sindikatu bat izatetik, sindikato ordura arte bazan klase sindikatu bat, baina orduan Errepublikan hori ondinoko muturrerago erungo dau. Ez da bere kasua bakarrik. Lehen esan doda modura, bada Europa guztian gerra bat edo polarizazio bat, batzuk eskerrera joko dutenak eta beste batzuk eskumaira joko dutenak, eta kasu honetan ela hasiko da eskerreranzko bidea, zelan baita esatiarren, ez dut esan nahi eskerreko sindikatua esanik. Baina dengo da bena da entziklika sozial kristauen irakurketa, eskerrerakoagoa edo. Eta ela bai hasiko da eskerreko langileekin, UGT-koekin batez be, hartu monetan, eta huelgak eta prestatzen, eta halako, konplizidade batzuk sortzen. Claro, ela esan bakarrik, Eusko Alderdi Jeltzalea esan ela bakarrik, baina elaren zati handi bat Eusko Alderdi Jeltzalea zen. Eusko Alderdi Jeltzalea, interklasista zen nehinean, langilea zituen eta langileak ezienak bazituen. Orduan, oreka bat lortzen aleginduko da. Eta oreka hori lortzen aleginduko da bere ezaugarria galduarik. Hau da, bere katolikotasuna eta bere elizaren atxikimendua galduarik. Engo da bena da, elizak agintzen duen ikuspegi sozial kristau hori eguneratu. Eta eguneratuko dau, Europan, momentu horretan batez be Frantzian eta Belgikan, indarra hartzen hasi diren Mariten eta besteren hildo horretatik. Hildo horretatik. Eta hori berori, horren kontrako esan nahi dut, gertauko da Espainiako eskubinearen aldean. Aitatu harren, entziklika berak, batzuk egingo duten irakurketa eta besteak egingo duten irakurketa, zeharo ezberdina izango da. Hori da nik ustot importantea, urte erdi beranduago, gerra azten danean, azaltzeko kontu asko eta asko, hildo sozialetik, politikotik ere bai. 33an hasi eta 35ko azkenetan artean zabaldu zen 2 urteko beltza, hau da, eskuina Errepublikaren gobernuan dagoen aldi hori, azkenean amaituko da, alako estraperlo eskandalo handi batzukin eta beste, eta hauteskunde barria sortuko dira. Hauteskunde horrek, 1936ko otsailean garatu ziren hauteskunde horrek, planteatuko dituzte indarrez, espainolek, eskerrekoek eta eskumakoek, horrenik ere plebisitario modura, baina batez be jarriko dira, batetik, esker guztia batuko da eskerrak eta republikanoak Frente Popularrian, eta bestetik sortuko dute Frente Anti-Iraultzaile baten antzekoa, haustura bat egongo da. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak egingo duena da erdiko bidea hartu, alegindu erdiko bidea hartzen. Erdiko bidea zan modura, gena itxetu dudan hildo sozial kristau hori.
baina ondinoko lehen esan dutzu da modura, ez da alderdi laiko bat, eta bere burua alderdi katoliko dauka, eta jongo da Erromara bedeinkazio eskatzen. Bedeinkazio ganera, hitzezit izan daitekena, aita santuaria esaltzen, zergatik doazen bakarrik eta zergatik ez doazen Espainiako hierarkiak agintzen duen eskuineko alderdiekin. Elizak aita santuarekin egoterik ez duten izan, baina han beraiekin batu ziren kardenalak izango diote, bai, egin behar duzuena da eskuinekokin joan. Eta ez dute beteko. Osa, Eliza kontuan hartu arte, arren eta Erromaraino junarren esanez zer da neuren asmua, egingo dutena da, ez da ez obeditu, ez bada ze honek argi zuten, joan zian azalpenak emotera, ez entzutera zer egin behar zuten. Da hori importantea da, gerokuak ere ulertzeko. Bueno, egingo dira hauteskundiak, hauteskunde horretan Frente Popularrak irabazi zuen, eta eskuinak ez du onartuko bere porrota, eta gero etorriko da gerra. Amaitzeko. Guzti hau, bilakaera guzti hau izen arren, eta erakutsi arren alderdiak demokrata zela, sozial-kristaua dela, demokristaua dela, batzuri, historiagile askori, behitxan duzake asko esatia dela. Eusko alderdi jeltzalea tradizionaltzako izan dute, eta beste. Bueno, hor bada, historiagile bat, Irlandarra, esaten duena, zein da alderdi demokrata kristaua? Bueno, demokrata dena eta kristaua dena. Eta, nun ikusten da demokrata dela Eusko alderdi jeltzalea, edo nun ikusten da kristaua dela. Kristaua dela argi da, izen burutik, eta ikusi dugu, Erromarakoen, eta beste, Elizaren barruan dagoen alderdi bat dela. Demokrata nun ikusten da. Demokrata ikusten da, bueno, beste dozer lez, zartaina zutan jartzen danean, probatzen dagoena, kasu honetan beste gertatu zen. 36an gerra datorrenean, Eusko alderdi jeltzaleak hartuko duen bidea, izango da demokraziaren aldekoa. Hori, 1936ko uztailaren 17an Euskadik bere lehen horrian jarri zuen, hori, Euskadi Buru Batzarraren abisu hori da, esan ez, errepublikaren eta errepublikaren kontrakoen aurrian jarrita, demokraziaren eta demokraziaren kontra dauden aurrean jarrita, Eusko alderdi jeltzaleak hartzen du, errepublika eta demokraziaren bidea. Orain arte izan duen bidea. Eta nik uste dut hor frogatzen duela. Eta ez bakarrik hor. Frogatzen du Agirreren gobernu programan. Eta erakutsiko du beste hainbat kontuetan, batez be, 30 urteko gerra honetan, horretan, bigarren mundu gerra hasi eta amaitzu bitxartian izango duen bide horretan. Eta nik uste dut ikuspegi honetatik irakur beharko litzateke zela garai hartako, bai Agirreren testua, bai Landabururen testuak eta gainerako guztien testuak, ze irakurketa nik uste dut hauxe dela egokizena. Uste dut pasan da zela. Bueno, hau eta gehiago artikuluan dator. Osea, que Xavier, ni paño. Xavier, lizentzia hartzete, hitz batzuk iteko jakin dezazuen. Iñaki Goioganaren kapituluan arreta bereziki bere interbentzioaren azken zatiari ipintzen zaio. Ni ustez pasarterik esanguratsuenak horiek dira. Jakin dezazuen Leire Arrietak neurri batean Iñaki bukaeran esandakoari jarraipen ematen dio liburuan, Agirreren eta erbestearen belaunaldiari, eta ez nuke esan gabe gutzi nahi, Kepa Bilbaok, neurri batean legatu hori hartuta, transizio garaiko eta transizio osteko, euskal gizarteko tradizio desberdinak ere identifikatzen dituela. Eskerrik asko. Eta Xabier orain bai, zurea da hitza. Egunon denoi, eskerrik asko etortzeagatik, eta egia esan ertzat, plazer bada, eta plazer bada hemen gaur zuekin izatea, egia esan etxean egotea bezala da, Oreki Fundazioan eta Sabino Arana Fundazioan, eta bestalde batetik baita ere lagun artean gaude ezta.
Mintegi hau prestatzerako garaian, hitz egiten aritu ginen nondik nora jo, eta nahi gustatuko litzaidakena da gaurko hitzaldian puntu batzuk jartzea, erantzun jakin batzuk ematea baino. Eta orokorrean, galdera batzuetan nahiko azkar joango naiz, erantzunak nahiko evidenteak dira eta kontsentsu orokorrak daude, eta gehiago, azpimarra gehiago jarriko dut, niri interesatzen zaidan bereziki Euskal Herrigintzan, ez? Alde batetik saiatuko naiz erantzuten nola eragiten duen globalizazioak herriei, nazioei, estatuei. Beste alde batetik demokrazia liberalaren krisia zertan ezaugarritzen den, eta puntu batzuk, zeren asko idatzia dago, asko hitz egin da, eta zuen aurrean ezer berririk ez dut esango. Horrek nola eragiten duen baita ere Euskal Herrigintzan, eta bereziki herri auzia kudeatzeari dagokionean nun jarriko nukenik momentu honetan azpimarra, eta hori izango da denbora gehien dedikatuko diodana. Globalizazioa hitz egiten denean, orokorrean imaginatu behar dugu kaja bat, behintzat gure imaginarioan, gero errealitatean inoiz gertatzen ez dena, kaja bat imaginatu behar dugu, eta kaja hori desenkajatu egin da. Eta desenkaje horrek esparru ekonomikoaren alorrean, esparru politikoaren alorrean eta esparru sozialaren alorrean nolabaiteko eraldaketak eta aldaketak provokatu ditu. Egia da, desenkaje hori eredu jakin baten baitan eman dela, eta nik azpimarratuko nituzke 7 ezaugarri hauek. Ez alde batetik, esparru ekonomikoan bistan da eta jakina da sekulako aldaketa eman dela bereziki 20. mendean eta 21. mendea hasieran ere bai, nagusiki iraultza zientifiko-teknologikoaren eskutik, eta denok dakigu horrek zer eragin izan duen gure herrian. Baita ere, globalizazio sistema hortan indar gehiena duten herrialdeek kultura ekoizteko gaitasuna eta ezartzeko gaitasuna izan dute eta daukate, eta beraz eskala handiko kultura horiek gure kulturan sekulako eragina eta eraldaketa dute. Esan behar da gu bizigaren gizarteak kontsumoko gizarteak direla, eta beraz hori dela beste faktore bat testuinguru globalean asko eragiten ari dena. Horrek eraman du baita ere sekulako iraultza mugikortasun sisteman eta garapen demografikoan, eta gaur gehiago zentratuko eta fokalizatuko garen demokrazia liberalaren krisian edo nazio estatuaren konzeptu horren krisian, eta edozein kasutan gu gaur ezagutzen ditugun estatuetan daukan eraginean. Baina, behar bada, zerbait azpimarratu behar banuke gaurko hitzaldirako, azkeneko 2 hauek azpimarratuko nituzke. Alde batetik, iraultza teknologikoa, historian barrena desenkaje horiek emadira lehen ere, baina bada zerbait orain gertatzen ari dena eta orain artean ikusi ez duguna. Eta da, hain zuzen ere, espazioaren eta denboraren logikaren eraldaketa nagusiki azelerazioari dagokionean. Eta horrek, segurazki kokatzen gaitu askoz egoera konplexuagoan, guk buruan imaginatzen dugun nazio herri konzeptu horren aurrean. Demokrazia liberalaren krisiari buruz hitz egiten dugunean, zeri buruz hitz egiten ari gara, nagusiki. Eta hemen, autore pilo bat daude, oraintxe publikatu berri du Jason Munkek oso liburu interesgarri bat, esperimentu handia deitzen dena, baina liburu pilo bat dituzte, autore ugarik demokraziaren inguruan azterketa asko egiten ari da, eta gutxi asko guztiek azpimarratzen dituzte 5 bat ezaugarri. Lehenengoa da garapen ereduaren bidegarritasun falta, alegia ereduak eramangarritasun edo bideragarritasun arazoak larriak erakusten ditu. Bestalde batetik, migrazio mugimendu handiak aurre ikusten dira. Eredu honek desberdinkeriak sortu ditu estatu barruetan eta baita ere mundu zabalean. Hau eztabaidatua den tesia da, zeren adibidez,
badaude autore batzuk, ikuspuntu globala kontutan hartuta, esaten dutenak, hau ez dela horrela, munduan hazkundea eman dela, eta ikuspuntu global batetik hazten ari garela, eta bueno, ongizatea edatu egin dela, baina egia dena da, eta ni bigarren posizio honetan adosago nago, bereziki mendebaldea hartzen balin badugu, zalantzarik gabe desberdinkeriak sortu ditu eredu honek, eta desberdinkeri horien ondorioz neurri handi batean ematen ari da baita ere polarizazio politikoa. Eta hitz egiten da baita ere arrakala digitalaz, eta hau ere ezaugarri berria da, ez? Teknologiak menderatzen dituen jendea eta teknologiak menderatzen ez dituen jendea, eta teknologiak menderatzen dituenak nola eraikitzen duen bere inguruko gizarte errealitatea, eta hori nola den errealitate diferente bat guregana. Eta kultura politikora etorriz, bereziki denek azpimarratzen dute krisi politikoa nagusiki lau ardatzetan, hor 3 jartzen du, baina akatsa da. Alde batetik, eta lau hauetan zentratu nahi nuke, eta lau hauek azpimarratu nahi ditut, gero eztabaida balin badago ere. Alde batetik, norbanakoaren eta komunitate politikoaren arteko harremana eraldatzen ari da. Eta harreman horrek neurri handi batean krisi politikoa edo kultura politikoaren krisia esplikatzen du. Bigarrenean, herri ordezkaritzaren sistemak aldatzen ari dira. Intermediazio edo bitartekotza sistemak sekulako eraldaketa bizitzen ari dira. Hirugarrenik, biztan da erakunde publikoen, bereziki baino erakunde sistemaren eragin ahalmena baita ere eraldatzen ari dela, eta esango genuke txikitzen. Kualitatiboki eraldatzen ari da, baina baita ere txikitzen. Eta laugarren ezaugarri bezala, demokrazia liberalaren krisiari buruz hitz egiten denean, da nagusiki sortu den haserrea eta desenkaje hori. Bai? Honek zer esan nahi du, egunerokoan? Egunerokoan esan nahi duena da, daukagula herritarra orokorrean sistema politikotik desbinkulatuta, ez bada sistema politikora gerturatzen denean, nolabait ere sistema politiko horrek ekoizten dituen produktuak konsumitzeko. Baina komunitatearekiko daukan posizioa nabarmen eraldatu da. Horregatik, benetan sakoneko kultura politikoaren eraldaketa baten aurrean gaude. Eta aldi berean, gure egunerokoan bizitzen ari gara, baita ere gure erakunde sistemaren eraldaketa. Eta eraldaketa horren elementurik azpimarragarriena da, errealitatean eragiteko dagoen gaitasun falta. Nik askotan esan dut, erakundeak antz gehiago hartzen ari direla zerbitzuak eskaintzen dituzten agentziena transformaziorako gaitasuna duten instantziak baina egia dena da horrelako zerbait ikusten dela. Eta ikusten da baita ere, intermediazio prozesuetan sekulako eraldaketa ematen ari dela. Eta ni alderdi politiko bateko zuzendaritzan nago, eta Iñaki Gilen aipatzen zuen Eusko Alderdi Jeltzalea, ez dauka zerikusirik 30. hamarkadan Eusko Alderdi Jeltzaleak zeukan gizarte bilakaera eta nolabait ere zituen gizarte sareak eta komunitate izaera, eta gaur duena, naiz eta hegemonia elektorala eduki, baina aldi berean, gizartearekin harremantzen gara alderdi politikoak geroz eta gehiago hauteskunde prozesuetan. Baina ez modu orokorrean. Eta horrek alderdi politiko baten eraldaketa gaitasuna nabarmen eraldatzen du. Eta azkenik, hemen aipatu dudan bezala, nolabait ere komunitate politikoaren eraldaketa bera. Kontua dena da, gure imaginarioak ordea, gure kategoria politikoak ez daude honekin bat, eraldaketa honekin bat. Eta honek, uste dut, etorkizunera begira galdera ikur batzuk jartzen dizkigula mailaren gainean. Kontuz egin beharreko gauza da, kategoria politiko batzuk abandonatu aurretik beste batzuk eraikitzea. Gurera etorriz, nik bi ardatz nagusia aipatu nahi nituzke. Eta honek zer eragin du gure herrian,
Euskal Erkidego Autonomoan, Hego Euskal Herrian, Euskadin, Euskal Herrian bere osotasunean hartuta, zalantzarik gabe agenda politiko berri baten aurrean gaude. Eduki berriak ditugu. Aipatu dugun demokrazia liberalaren eta globalizazioaren ondorioz neurri handi batean. Eta eduki berri horiek gure egunerokoa baldintzatzen ari dira. Eta gure alderdi politikoen agenda mugitzen ari dira, batzuetan gehiago eta beste batzuetan gutxiago. Ari naiz hitz egiten krisi klimatikoa, garapen ekonomikoaren erronka berriak, ongizatearen inguruan daukagun arazo benetazkoa, alegia guk gaur ezagutzen dugun bizitza kalitate mailari eutsi ahal izateko beharrezkoa den erakundeen ongizate maila hori mantentzeko, aberastasuna sortzeko gai izango gara, zein da eredua horri aurre egiteko, ez? Minu Shafikek ondo esaten du hor, gizarte hitzarmen berri bat behar dela, ze desenkaje horrek neurri handi batean espazio ekonomiko, politiko eta sozialaren artean mugitu egin dituelako oinarrizko ardatzak. Ez? Eta fenomeno batzuk globalagoak dira, eta beste fenomeno batzuk nolabait ere eduki horietan berarizkoagoak ditugu. Bai? Gure gizarteak dira geroz eta anitzagoak, arrakala digitalaren errealitatea daukagu, edukiak horiek dira, eta nik hor izki handitan jarri dut euskararen egoera benetan kezkagarria delako desenkaje honetan, bai? Atzo uste dut argitaratu zirela soziolinguistikako ikerketa baten emaitzak, non emaitza positiboak adierazten diren. Nik ez ditut sinisten emaitza horiek. Osa nahi dut, numerikoki litekeena da Euskal Herrian jende gehiago egotea hezkuntza sistematik pasa dena eta orduan euskeraz egiten duena, baina nik unibertsitatean eskolak ematen ditut eta gure unibertsitatean ikasleek gaizki hitz egiten dute euskeraz, irakasleek orokorrean edo ez dakite edo gaizki hitz egiten dute, salbuespena daude, noski, ez? Orokorrean gaizki hitz egiten dugu, eta orokorrean gure hezkuntza sisteman eta gure herrian euskeraren kalitatearen eta kuantitatiboki presentzia jetxi egin da. Ez hori bakarrik, baizik eta alderdi politikoetan, bereziki alderdi politiko abertzaleetan, ez dut aipatuko, abertzaleetan euskal komunitateak duen pisua galtzen ari da. Eta eragina zuzendaritza politikoetan euskal ikuspegian eragiteko. Eta hori gertatzen da. Abertzaletasun historikoaren baitan, edozein delarik ere alderdia, eta ezker abertzalearen munduaren baitan. Eta hor daukagu, gero aipatuko dudan bezala, erronka importante bat euskararen inguruan. Zeren gu bezalako kontekstu, herri txiki batek, kontekstu zabal batean, hizkuntza txiki bati eutsi ahal izateko egin beharreko esfortzua nondik nora eraman behar dugun eztabaida importantea da. Euskal Herrigintzan ematen ari diren aldaketetan, nik aipatuko nituzke eta hor beltzez azpimarratu nahi izan ditut, nolabait ere zera egiteko, bat da gure gizarte kapitalaren jetxiera. Gure gizartea geroz eta individualistagoa da. Litekeena da, krisiaz krisi, eraldaketak ematea eta baita ere joera komunitarioak etortzea. Baina egia dena da azkenengo 40 urte hauetan gure erakunde sistema eraiki dugun bitartean bestalde batetik geroz eta gizarte individualistago bat bihurtu garela. Eta ez dugu jokatu gure kategoria politikoetan gizarte individualista horrek eskatzen zuen tamainan. Alegia gaur kosta egiten da. Jendeak kezka izatea bere buruaz gain espazio publikoan dauden gauzekiko ez balin bada interes konkretu batengatik. Eta individualismo honek zalantzari gabe Euskal Herrigintzari eragin egiten dio eta etorkizunean behar den indarra herri eraldaketak garatzeko zalantzari gabe galdera ikura handi bat jartzen digu. Bigarrena da zer binkulazio daukagun herrigintzarekin eta bereziki politikoekin eta aktore politikoekin, bai? Eta gaur alderdi politikoetan oso nabarmen ikusten da hau. Alderdi politikoak ekintzak antolatzen ditugunean etortzen dira etxekoak, normalean etxekoak.
etxekoak eta urte askotan etxean egon direnak. Alegia, jende adineko jendea. Eta hau gertatzen da baita ere alderdi politikoen sisteman. Eta belaunaldi berriak asko kostatzen zaie politikarekiko atxikimentua egotea. Orduan, hemen badago beste elementu bat. Galdetzen balin badugu, eta inkesta bat egiten balin badugu, gazteek gaur egunean interesik baduten politikan, inkestak ari dira ematen momentu honetan interesa handia dagoela. Baina interes hori da politikak sortzen dituen outputak konsumitzeko eta output horiekin binkulatzeko. Baina horrek baita ere gure kultura politikoan eta hori Euskal Herrian gertatzen ari da gazteekin. Zalantzarik gabe agenda politiko berriaren bilakaerak, feminismoak, zalantzarik gabe ingurumenarekiko atxikimentuak, aldaketa klimatikoaren aurre egiteko, agenda hori inkorporatzen ari da. Hirugarren ezaugarria aipatu nahi nukeena da, guzti honen eraginez, espazio publiko propioa galtzen ari gara. Espazio publiko propioa galtzen ari gara. Gaur, espazio publiko hortan kokatzen diren elementuak, neurri handi batean, Espainiako espazio publikoan daudenak dira. Eta gainera, halako indarra dauka korronte horrek, oso zaila dela egoera horri nolabait ere aurre egitea. Eta gure telebistetan, ez dakit Jaenen gizon batek, emakumezko bat, hil balin badu bortizki eraso batean, Euskal espazio publikoan gure titularretan agertzen da, eta jendeak konsumitu egiten du, eta espazioan difusio bat sortzen da. Eta hori sistema politikoan ere gertatzen da. Geroz eta gehiago, Madrilen erreferentziatzen da, hain zuzen ere, agenda politikoa. Eta hor daukagu erronka bat. Herri batek, bere buruaren jabe izan nahi duen herri batek, orain artean, geure imaginarioan esparru propio bat behar zuen, eta espazio publiko bat behar zuen. Eta Euskal Telebista sortu genuenean, Euskal esparru publiko bat, propio bat indartzeko zen, baina gaur Euskal espazio publiko hori neurri batean falta da. Eta Euskal espazio publiko hortan gai propioak sartzen saiatzen denak, neurri handi batean, porrot egiten du, ez direlako kontsumituak, nolabait ere, sortzen diren proiektu horiek. Uste dut, bitartekaritza politikoaren sisteman benetako eraldaketa badagoela. Eta hau, baita ere lehen, ondo esan du Iñakik, fenomeno hauek ez dira bakarrik gurean gertatzen direnak, mundu guztian gertatzen ari dira, zalantzari gabe gure herriari ere eragin egiten diot. Eta nik aipatu nahi nituzke ezaugarri batzuk alderdi politikoetan ikusten ari naizenak. Bata alderdi politikoen gizarte kapitalaren murrizketa. Adibidez, Eusko Alderdi Jeltzaleak egin du, entzunez eraiki prozesuaren barruan, Eusko Alderdi Jeltzalearen gizarte kapitalaren azterketa bat. Eta oso interesantea da ikustea nola reputazioari buruz hitz egiten dugunean alderdiak daukan reputazio handia, Euskal Herrian ez dago beste alderdi bat, esango nuke Espainiako estatuan ez dago beste alderdi bat reputazio maila hori duenik, baino bere gizarte kapitala murrizten ari da. Eta zer esan nahi du horrek? Atxikimentua ematen dion gizarteak daukan komunidade izaera jeisten ari dela. Eta transmisioko elementuak kualitatiboki murrizten ari direla. Eta orduan, Eusko Alderdi Jeltzaleak eduki lezake hauteskundeak irabazteko gaitasuna eta aldi berean gizartea trakzionatzeko geroz eta kapazitate gutxia. Eta orduan, bikoiztasun hortan zehatzen ari gara. Danok dakizuen bezala politika ez dago modan, eta politikaren edo herrigintzaren jonkiak garenok, hor jarraituko dugu hil arte, baina neurri batean, jendeak ez du politikara joan nahi, ez bada, eta gau gazte askoren kasua da, interes propioen edo ibilbide profesional, norbanakoaren ibilbide profesional bezala ulertzen. Hau problema bada, ez dut esan nahi ez denik legala, ez denik bidezkoa, bai? Batek politikara dedikatu nahi balin badu, zergaitik ez du, baina politikarekiko dedikazioa kategoria individualen baitan bakarrik ulertzen balin bada, orduan problema bat daukagu, eta hau alderdi politiko guztietan ematen den fenomeno bat da, eta beste bi problem, eta honek ekarri du
alderdi politikoetako kapital humanoaren deterioro importantea, eta baita ere beste ezaugarri bat azpimarratu nahiko nukeena, da estrategia ikuspegitik taktikaren ikuspegian moldatzen garela gaur egunean alderdi politikoak gure egunerokoan. Alegia, ez dago epe luzerik, daude epe motzak, dago hurrengo eguneko titularra. Ez da erabat egia hau, exagerazioa da, eztabaidarako, ez da erabat egia, baino egitik ere neurri handi batean badu. Eta zergaitik, bizigarelako eguneroko koiunturan hartzen ditugun erabakien baitan, lenguaiaren hipersimplifikazio egoera ikaragarri batean, matizazioetarako eta hausnarketarik ez dago sistema komunikatiboan, eta orduan azkar erantzun behar da, eta hortan gaitasuna badute alderdiek, baino ikuspuntu estrategikoan ez horren beste. Eta azkenik nazioan beraren konplexutasuna. Nazioa beraren konplexutasuna da beste ezaugarri importante bat, ez? Eta honek zer esan nahi du? Honek esan nahi du, goratzen naiz behin, ja ez daude gure artean, baina Euskal Herriak, nik uste dut, 20. mendea ondoen aztertzeko eman dituen bi pertsona interesgarrienak izan direla, bat Pako Garmendia zen, zalantzari gabe, Deustuko Unibertsitateako irakaslea, jakintxua eta euskal tradizioa ondo ezagutzen zuena, eta bestea zen Jose Maria Setien. Eta behin Jose Maria Setienek beraiekin ukitzen dituen gazte burruka horien artean, behin esan zidan, zu oso eroso sentitzen zara eta zoriontsu zure herrian, ataunen. Eta hor dago mundua, mundu akabatua dago, mundu borobilua dago, mundu koherente bat dago. Hizkuntza bakarrarekin, balio jakin batzuekin, errealitate jakin batzuekin. Eta ezin duzu irakurri Euskal Herriaren errealitatea ikuspegi hortatik bakarrik, zebestara ez zara aterako, ez duzu lortuko gainditzea estadio hori. Danik burukan jarraitu nuen, baina, biztan da, ezta? Biztan da, gure errealitatea konplexua eta plurala dela, eta gainera konplexutasun hori areagotzen ari dela. Zeren gaur dago jendea esaten duena, nik nahi badut gizona izango naiz, edo nahi badut emakume izango naiz. Badago jendea, azalaren kolorea txuria duena, eta besteak beltza dutenak, edo horia duena, edo dana dalakoa dena. Konplexutasun horrek, eramaten gaitu, konplexutasun demografiko, kultural, eta baita ere balioen ikuspuntu batetatik. Orduan, egoera, neurri handi batean hau da. Eta egoera hau ari da arrastratzen gure herrigintza, gure aberrigintza, eta baita ere gure erakunde sistema. Nola egiten diogu aurre egoera honi, bukatzera, no? Ez naiz, ez nuke gehiegi luzatu nahi, berezik gero eztabaidatu ahal izateko. Egoera honi nola egiten diogu aurre? Nire impresioa da, egoera honi ez diogula aurre egiten. Egoera honi ez diogula aurre egiten. Eta zergaitik ez diogu aurre egiten. Nagusiki iraganeko inertziek sekulako mugak jartzen dizkigutelako. Alde batetik gure buruan dauzkagun kategoriak, zalantzari. Baina beste alde batetik baita ere, gizarte errealitaterako, eraldaketarako beharrezkoak diren instantzietan, neurri handi batean, superbibentziaren logika nagusitzen ari delako, eta ez gizarte errealitate komunitarioaren eraldaketa. Da, pixkat Elizari gertatzen zaion bezala. Ezta? Elizak nahiko lana dauko bain bere burua zaintzeaz. Eta estrategiarik importantenetako bada, dituen apaiza eta monja guztiei erresidentziak jartzea, ez hil aurretik duintasun minimo batekin zehatu daitezen. Hau ere esagerazioa da, zalantzari gabe erlijioak eta erlijio kristauak garrantzia handia izaten jarraitzen du. Eta uste dut ez dagoela esplikatzerik, ez gure herriaren iragana baizik eta etorkizuna ere erlijio horien indarri gabe. Baina gure instituzionalizatzeko moduek eta ereduek zalantzari gabe krisi bat bizi dute, eta ezin duguna da nolabait ere beste aldera begiratu eta gure herria zahartu eginda. Eta gure herriaren piramide demografikoa hartzen balin bada, ikusten da piramide demografiko erabat inbertitua dela. Eta erronka demografikoaz, orain hitz egingo du momentu batean,
Piramide demografiko horrek ez gaitu eraman bakarrik adineko pertsonak eukitzera, baizik eta eraman gaitu, zalantzarik gabe, gure erakunde sistema zaharkitzera. Eta neke hori antzematen da, erakunde sisteman, antzematen da gizarte zibileko erakundeetan, eta antzematen da baitere hainbat dinamiketan. Salbu mundu ekonomikoan. Zergaitik, bizi iraupiderako beharrezkoak diren estrategietan, askozaz ere gimnasia maila handiago egin behar delako, eta horrek gaurkotasuna handia ematen dielako, neurri handi batean gure herriko enpresei. Eta gure herriak oraindik bere ongizate mailari eusten balin badio, eta erakunde sistemari eusten balin badio, eta merkatuan borrokan diharduten eragile askok neurri handi batean egiten duten ekarpenarengatik. Hau badakit oso polemikoa dela, baiztapena, baina horrela sinisten dut benetan. Eta begira, 6 puntu azpimarratu nahi nituzke euskal auziari dagokionean. Lehenengoa da, ulertu beharra daukagu nazio izaera berriaren bilakaera zein den. Nolakoa den nazio berria. Ulertu beharrean gaude. Eta ulertzeak ez du esan nahi, aurrean jarri eta esan bai ulertzen dut eta konzeptualki konstiente naiz, baizik eta ikasketa prozesu bada. Entzunez eraiki prozesua egin genuenean, egon ginen adibidez, goratuko duzu Mireia, etorkinekin. Etorkinak ziren, Hego Ameriketatik etorritako jendea, Senegaletik etorritako jendea, Europako beste herrialde batzuetatik etorritako jendea, eta urte batzuk hemen zeramatzatena. Eta hori da, errealitate bat konsolidatzen ari dena, eta geroz eta handiagoa izango dena. Eta horrek, nolabait ere diversitate hori nazio bilakatzea, alegia oinarrizko puntu amankomunetan eraikitako prozesu bat ezartzea sekulako erronka da. Eta egiten ez balin badugu, sortuko duguna da segurazki sekulako disrupzioa. Orduan, hori da ariketa bat egin beharra daukaguna. Bigarrena da, aktore politikoetan egokitze prozesu bat behar da. Alderdi politikoak egokitu egin behar dira gizarte errealitate batetara. Agenda berria geureganatu behar dugu, zalantzari gabe, eduki berriak geureganatu behar dugu, eta gizartearekin berkonexio puntuak bilatu behar ditugu beste modu batetara. Adibidez, Mireia ari da orain zuzentzen oso prozesu interesantea, aplikazio teknologikoen bitartez, alderdikide izaera berri bat eduki dezaketen jendearekin komunikazio sistemak sortzekoa. Edo berdintzait, entzunketa prozesu bat egin dugu ja urtebetez, oso intensoa, eta izugarri ikasi dugu. Jendeak pentsatuko du agian marketing politikorako tresna bat izan dela, baina izugarri ikasi dugu gizarte entzunketa prozesu hortan. Garbi dagoena da, alderdi politikoak ez balin badugu soilik agentzia politiko elektoral bat izan nahi, gizartearekin daukagun harremana berrikusi, berraztertu eta bilatu behar ditugula konexiorako elementu berriak, beti ere agenda eta modu berriak kontutan hartuz, eta baita ere neurri handi batean sistema prozesu demokratizatzaileak geurekin hartuta. Hirugarren puntua azpimarratu nahiko nukeena da agenda eraldatzaileari heldu egin behar zaio. Eta sekulako zailtasuna dauzkagu benetan agenda eraldatzaileari heltzeko. Hemen Asier ikusten dut eta bera Jaurlaritzan ari da hortan ahalegin handi batean, ez da bat ere erreza, ez? Daukagu piramide demografikoa, geroz eta jende gehiago falta da, ikusi besterik ez dago, bai? Adibidez, ez dakit, asteburu hontan, paseo bat ematera, atera, eta ikusten da, gure erronka demografikoa zein da, ez? Adineko jende pilo bat paseatzen, lagunduta, Hego Ameriketatik etorri diren gehienetan emakumeek lagunduta. Eta gure komertzioetara joaten garenean, ikusten da, ze hizkuntza hitz egiten den, erronka demografikoa daukagu. Aldaketa klimatikoa ezartzen ari zaigun paradigma berriari heldu egin behar dugu. Eta bereziki nik uste dut,
gizarte hitzarmen berri batetaz hitz egiten hasi beharrean gaudela, Xafikek esaten duen neurrian. Nola lortzen dugun, hain zuzen ere, honei benetan garrantzia ematea. Nik hemen sekulako garrantzia ematen diot hezkuntzari. Sekulako garrantzia ematen diot hezkuntzari. Zeren gure hezkuntzak reempoderamentu prozesu bat behar du. Eta sinisten dut hortan. Gure hezkuntzak maila handitu behar du. Indikadore asko daude, eta indikadorek ematen dute nahi dugun posizioan jartzeko adina. Indikadore asko daude. Eta gatazka asko daude hezkuntzan, gaitasun politikoarekin konpontzen ari direnak asko eta asko. Eta urte askotan jende asko egonda lan asko horren inguruan egin duena. Baina gaur hezkuntzak daukan erronkarik importantena nere ustez ez da nolabait ere sindikatuekin lortu daitezken akordioak edo egon daitezken beste era bateko hitzarmenak. Da, exigentzia maila igotzea. Exigentzia maila igotzea. Ondo hezi behar ditugu, belaunaldi berriak. Eta heziketa hori izan behar da sakonekoa, egokitua gaurko mundura. Ez dut esan nahi modu klasikoan erakutsi behar dugunik. Baina heziketak izan beharko luke lehen mailako erronka. Demografikoarekin batera, lehenengo mailako erronka. Ze ez balima ditugu belaunaldi berriak hezitzen sendo eta gaitasunarekin egoerari aurre egiteko, egoera komplikatu daukagu. Hemen aipatu nahi nuke ikuspuntu konplexu hori gestionatzen ikastearen premia nagusiki ikuspuntu sistemiko batetatik. Laugarren puntua bukatzera noa, ez naiz gehiago enroiatuko, ze labur egiteko eskatu digute, herri estrategia bat behar da. Alderdi estrategiak ondo daude, baina herri estrategia bat behar da. Herri estrategia bat behar da. Eta gaur oraindik herri estrategia hori ez da posible, ni nahiko baikorra naiz. Nahiko baikorra naiz, zeren uste dut, ezker abertzalean ematen ari den eraldaketa positiboa dela. Uste dut, eraldaketa horrek ekarriko duela komunikazioa handiagotzeko eta kualifikatzeko bidea. Ez oraindik, zeren gatazka elektoralak eta norberak dituen premiek baldintzatu egiten dute, baina herri estrategia bat behar da. Eta herri estrategia horrek euskara erdigunean behar du. Kuantitatiboki eta kualitatiboki euskararen alorrean azkenengo 40 urteetan egin diren aurrerapausoak importanteak izan dira. Eta hori aitortu egin behar da. Eta egin den lana sekulakoa izan da. Eta egia da, lehen euskara hitz egiten etzen lekuetan, orain pixkat hitz egiten dela. Eta euskarak presentzia hartu duela. Eta ikuspegi ezkorregian ez nuke erori nahi. Baina egia da baita ere, gizarte eraldaketak damaten abiadurarekin, arriskuak lehen baino askozaz ere handiagoak direla, eta honek lehentasuna ematera eraman behar gaituela. Bosgarren puntua da, euskal erakunde sistemaren birgaitze prozesu bat garatzea ezinbestekoa da. Reempoderamentu prozesu bat behar du euskal erakunde sistemak. Eta reempoderamentu prozesu hori bakarrik posible da, modu pluralean gizartearekin eta gizarte eragileekin eta herri eragileekin artekotzak eta lankidetza prozesuak sortzen balin badira lankidetza prozesuen bitartez. Kolaborazio sistemen bitartez. Eta gure erakunde sistema ez balin badugu birgaitzen, gure erakunde sistemak baliabideak dituen neurrian produktuak eskainiko ditu, baino herri komunitatearen garapenerako eta eraldaketa prozesuetarako gaitasun gutxiago izango dut. Hau, puntu zentrala da, lehen aipatu da Gipuzkoako Diputazioa. Egia da urte asko daramatzagu jende askoren laguntza, hemen ikusten ditut batzuk, Arantzazu Labekoak eta Agirre Zenterrekoak eta bereziki Europako hainbat eragilerekin lankidetzazko gobernantzari buruz hausnarketa egiten eta estrategiak garatzen, hain zuzen ere etorkizunari heldu ahal izateko. Gure gizartean badaude sektoreak, hain zuzen ere aintzindariak direnak beren alorretan, eta gaur herri politikak garatzerako orduan, uste dut hori dela estrategia, zentzu hortan, Gipuzkoako Foru Aldunditik haratago, Eusko Jaurlaritza bera, eta beste erakunde sistema ere, alieneatzen ari gara
eta lan hori egiten ez. Eta bukatzen dut orain. Uste dut, transizio garaian, abertzaletasun historikoak, zentzu zabalenean, ze hori da beste bat, uste dut, pendiente dagoen asignatura bat, ondo iztea, eta da abertzaletasun historikoaren ber antolaketa eta nolabait ere zabaltzea eta konsolidatzea. Abertzaletasun historikoak bere tradizioari jarraiki asmatu egin zuela uste dut. Eta asmatu zuen ulertzen denbora eta gure herria erakundetzen nolabait ere gaurraino ekarri gaituen denbora honetara. Eta hori ikuspegi estrategikoa handia da. Ezker abertzaleak ez zuen asmatu. Eta ez asmatzeaz gain, herriari orokorrean kalte egin zion. Alde batetik, soziologia abertzale eta indartsu bat galbidera eramanez, eta beste alde batetik baita ere prozesu antisistemikoetan nolabait ere abertzaletasunak eduki zezaken indarra galbidean jarriz. Eta nik uste dut hori esan behar dela baita ere. Hori esan da, ez dut uste iraganera begiratu behar da, noski, jakiteko zer izan den da hortik ikasteko, baino egungo herrigintza bakarrik iraganera begiratuta egin behar denik, bezik eta etorkizunean baldintza berriak sortu behar dira. Eta uste dut, birpentsatu egin behar direla, zer esan nahi duen botereak eta botere estrategia berriak nola esploratu behar diren. Nola esploratu behar diren. Herri garapenerako boterea behar da, ez dago dudarik. Baina botere hori zer den eta nola garatzen den, hori birpentsatu egin behar da. Eta gaur, botere klasiko horiek bere baitan, noski ez ja borroka armatua, ez da ere kaleko estrategia, ez da ere kalean. Gaur atera nahi bagendu jendea kalera, ez? Kalera ateratzen dugu zerbait ospatzeko, zerbait zelebratzeko, estetikoki adierazteko, baino gaur indar transformatzailerik ez dago kalean, eta erakundeetan ere nekez dago indar transformatzailerik. Azkenengo 20 urteetan egoera berri baten aurrean gaude. Eta egoera berri horrek eraman behar gaitu birpentsatzera botere hori nola antolatzen den. Pako Garmendiarekin eduki nuen diskusiorik importantena, gauza askotaz diskutitu genuen, baina diskusiorik importanteena zen, berak esaten zuen, gizarte bizitzan erakundetze publikoak ezin daitezkela akto bakarrean egin. Rousseauk edo Hobbesek pentsatzen zutenaren kontra. Eta nik uste nuen posible zela. Bistan da, ekibokatuta nengoela, eta 20 urte beranduago esan dezaket arrazoi handia zeukala nere Pako Garmendiak. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko Iñaki eta Xabier. Taldetan jarriko gea, bai? 11:30 arte. 11:30 pasatxo arte. Bueno, 11:30 pasatxo arte, gero atxeden aldia ardezagun. Mesedez gogoratu, 3 galdera nagusi dazkagula. Lehenengoarekin hasiko gea, Eta lehenengoak nagusiki jarriko gaitu atzera begira, ikaskuntzak erdiesteko. Gaurkotasunetik begiratu, zalegia, zer balio diezaguke, eta agian, balio izan digun horrek, zergatik gero eta gutxiago balio digu gaur egun. Tensio hori, bai? Atzera begirako ikaskuntzak gaur egunera ekarriz, balio digun hori aitortu eta agian, eraldatzeko premia dagoen hori ere identifikatu, bai? Eta lehen esan bezala mesedez, 2. eta 3. galderetan ez gaitezen jauzi, horiek gero etorriko diata, bale? Bueno, eskerrik asko da nik.
eta atxeden hartzeko bai. Bueno, gure mailan zabaldu dena edo adostu duguna izen da, bueno, nik hor esan dudan erdibide kontu hori, hau da, ilustrazio eta anti-ilustrazioaren artean bueno, bata edo batera eta bestera ibili izan tradizio kristaua, tradizio eliza, bueno, bai, tradizio kristaua. Eta itxatu duguna izen da, aurrerantzian ere balio dezaken iraganetik datorkun bueno, ikasgaietatik balio dezakena aurrerantzerako da, edo aurrerantzian gustako litzaiguna izatea da, bueno, tradizio humanista hori, tradizio demokrata hori, tradizio komunitario hori ere izatea, ze hori barik, bueno, ez daukagu, ez du ikuste behintzat etorkizun argirik, eta izen horrekin ezpada, edo ezaugarri horrekin ezpada behintzat, horren esan nahiarekin eraikitako etorkizun bat beharko litzatekela, eta hori atera daitekela historiako ikasgaietatik edo ikasgai nagusitzat. Bueno, lau lagun zarie, labur esan dut, eta zeu ezabaldu. Egunon danei. Bueno, taldean egon garean, bueno, nondik norakoak, azkenean globalizazioak gurean izan dituen eraginak eta aipatu ditugu, eta noan munduaren tamaina eta komunitatea handitu egin da, eta aldi berean arazoak eta bueno, biderkatu egin direla, eta bueno, nola gurutzapen horiek mundu globalizatuan gurean duten eragina aldi berean eragin dute gure tokiko erreferentziak eta galtzea, eta azkenean instituziotik eta erregintzatik nola birkonektatzeko prozesu horiek aurrera eraman behar ditugu, egon gara aipatzen. Aldi berean, bueno, atera da gaurko egoera eta globalizazioaren eraginez gure realitatea askoz konplexua dela, baina bertan eztabaida bat izan dugu, eta orain duela mende bateko egoera konplexua batzen ere bere momentu bakoitzeko diagnostikoa egin behar da, eta ez zen gaurkoa baino konplexutasun gutxiagokoa, eta bueno, Xabierreke aipatu duen bezala gaur kalean komunitateak sortzeko proiektu edo green hori topatzen ez baldin bada, bueno, taldean egon gara hizketan nola gaur eta belaunaldi berriekin lotuta nola proiektu politiko individualak aurrera ematen dituztela gaurko gazteek adibidez, elikadura aldetik, kontsumo aldetik, eta bueno, bertan sortu daiteken talka aipatutako individualtasunarekin, komunitatearekin, eta nola borroka individual horiek komunitate eta herri-herriko komunitate eta kanal berriekin lotzeko, eta herri proiektu global bat osatzeko aukera irekitzen duten. Azkenean gure herria adaptazio eta adaptaziotik dator, eta eraldaketa prozesu bat behar du garai berri hauekin, eta bueno, martxan jartzen diren
herrigintza proiektu berri horiek individualtasun eta interes horien arteko elkarlana eta gurutzaketa eta lotura aurkitzeko herri helburu eta konkretu eta komun bat topatzean dagoela gakoa. Eta gutxi gora bera aipatu duguna eta gure txandan, gure mailan gizartea eta enpresa eta gizarteari buruz hitz egin dugu eta oso urrutira jo dugu gure oinarriak bilatu eta gaur egun ditugun gabeziak aztertzeko. Azken baten, enpresa zer da? Enpresa da, niko lan azten ditut bai eskolak, lan zuzen bidean ikuspuntutik eta eurekin partekatu dut hau eta gustatu zaigi ideia hori. Enpresa da, pertsonen edo eta ondasunen multzoa, baina norbaitek zuzendaritza almena eta kudaketa almena izan behar du, baina nor da hori gauzatzen duena. Enpresa burua, baina nor da enpresa burua. Enpresak gizartean nahi baldin baditugu izan, eta gizarte politikarik onena da enpresa politika on bat izatea. Eta zergatik dinot hau, hori lotzen delako gure erakunde historikoetan dauden balioekin, ez bakarrik foruekin, foruetatik kanpo dauden beste erakunde askorekin. Auzolana hitz egiten da, baina auzolana da mutualismoaren erakunde prekario bat edo astapenetakoa. Mutualismoa baserri giroan, hermandadea nahitasunetan, kofradietan, arrantzaleetan, gero hori 20. mendeara etorrita kooperatibismoa, ezin deko oso ondo ezagutzen duena eta aipatu duena, zergatik kooperatibismoa da berezia, ez? Da nork sortzen du kooperatibismoa Mondragonen ikuspuntutik, ez? Eta horra aipatu du Xabierrek, bebai, Elizaen doktrina soziala. Elizaen doktrina sozialari begiratzen diogu askotan nolabaiteko konplexutasunetik. Gaur egun oso erreza delako eskertiarra naiz esatea eta lakuak. Baina Elizaen doktrina sozialaren balioak gure ikurrinan islatuta daudenak, gurutze bitan hain zuzen ere, horiek gure herriaren erakundeetan daude. Eta horra aipatu ditugu, Elizaen doktrina soziala aipatu gabe, gero nik aipatu dit hori, pertsonaren duintasuna oinarri gisa. Guztion ona, ondasunen xede unibertsala, jabetza pribatuaren balio soziala eta txiroaren ganako ardura izan ez, subsidiarietatea eta solidaritatea. Printzipio hori guztiak Elizaen doktrina sozialenak dira. Eta printzipio hori guztiak abian jartzen dituenak dira egia, askatasuna, justizia, eta justiziak dituen adiera desberdinetatik justizia soziala, batipat, eta maitasuna edo karitatea. Eta guzti horrek ze lotura dauka, enpresak kudeatzeko eta gizartea kudeatzeko, gu herri gisa eta pertsona gisa behar bada orografiak behartuta, ez besteek baino balio gehiago dakaulako edo hobeak edo txarragoak gerelako, ez bada gure orografiak ala behartuta norberanetik urkoaren gana jo behar izan dugulako. Eta horretan ekintzaileak izan gara historikoki. Baserritik tornutik digitalizaziora, baina gaur egunean ordea gazte askorekin unibertsitatean hitz egiten dugunean eta ikusten dugunean egresatuak non dauden administrazio publikoetara, oposaketak egin eta nik ez dut gehiago ezer nahi, ondo bizi, edo alokairupeko edo soldatapeko langile izan, baina nor nahi du ekintzaile izan, eta gure arbasoak ekintzaileak izan ziren eta gainera itsasotik haratago begiratu zuten, nazioarte mailan ondo kokatuta egon ziren, erosin esparrutan, erlijioan Loiolako Ignazio, enpresa mundutan ikusten ditugu munduko konpainia garrantzitsuenetan, Espainiako monarkietan aholkuak ematen, gerra gora beretan baita ere, itsaskontuetan ez ere esanik ez, asko lotzatu egiten dira horretaz, bere gauza honak eta txarrak ditu, gauza hona ekintzailetzarena. Eta ekintzailetza horrek eraman gaitu aurrera ateratzea, behar izanetatik. Eta gaur galtzen dugu ekintzailetza hori. Eta gainera, ari gara, gustatzen zain simil bat eritza, eukaliptoaren teoria, ez? Bat, paisaia uniformeak gauzatzen munduan, ez? Orain ez dago modan esatea emakumea bultzatzeko gure foru erakundeetan eta zeuden
matriarkatua eta hori zeta iaia delitua da gaur egun, hor dago baita ere, ez? Eta hori aztertu daiteke euskal mitologiatik, Anbotoko Maria, Malurra, femeninoa, euskara, hori guzti hori. Eta guk ukatzen dugun bakoitzan gure iragan guzti hori, eta konplexuz abiatzen garen bitartean, ari gara sartzen, ez dut esaten hobea txarra den, baina beste euskal mundu bat, iraganarekin ez daukana inolako loturarik. Nik hori ikusten dut, nondik doan gizartea, egunerokotasunetik beste mundu berriei bat egiten, haustura garrantzitsu batzuekin, eta, gu orain gara, iraganetik edan dugulako. Etorkizunean zer izango garan? Auskalo, baina desde luego iragan horrekin apurtzen ari gara. Partaidetza hori, ekintzailetza hori, hori galtzen ari gara. Printzipio horiek lotzatu edo, ez dakit asko egiten diren, ez dakit ezagutzen dituzten ere, mundu berriak edo gauza berriak esotikoagoak bilatu nahi dituzte, eta guk baditugu gurean, hainbeste mendetan iraun dituzten balio horiek. Egunon guztioi, pixkat, nik esango ditudanak lotuta daude, ez da aurretik esandakoarekin. Tradiziotik etorri zaizkigun gauza guztietatik, zeintzuk dira benetan sendoak eta benetan gorde beharrekoak eta benetan zaindu beharrekoak. Alde batetik, hitz egin dugu guk erakunde batzuk izan ditugula, egia da, aldundiak izan ditugu eta aldundiak gure herriaren historian garrantzitsuak izan dira, baina beste era batzuetako erakundeak ere, eta lehen Javierrek aipatu ditu, ez da, auzoak izan ditugu, hermandadeak, kofradiak, esan nahi dut hor mundu ikuskera bat egondala eta guk erakundetzeko gaitasuna izan dugula, eta hori ona izan dela gure herriarentzako, eta nolabait, naiz eta jakin gure gizarte aldatzen ari dela, zaindu beharko genituzkeena. Lege batzuk ere izan ditugu tradizioz foruak, zaindu beharrekoak eta gure ustez garrantzitsuak izan direnak gure nortasuna gordetzeko. Erakundeak, legeak, baina baita pertsona indartsuak, pertsona garrantzitsuak izan ditugu eta 16. mendetik hasita Larramendi, Azkue, Mogel, bai literatura gordetzeko, bai euskera gordetzeko edo Sabino Arana bera ere, ez da, hor pertsona garrantzitsuak izan ditugu euskal nortasuna eta gure tradizioa gordetzeko gai izan direnak. Zer izan dugu guk tradizioz mundu ikuskera bat, mundu ikuskera eta bereziki balore batzuk. Baloreak albidetu digute ekintzaileak izaten, auzolanari lotutako balioak lagundu digute gaur egunera heltzen, eta ero noski balio erlijiosoak. Gure taldean asko aipatu dira balio erlijiosoak lotuta hain zuzen ere pertsona garrantzitsuekin. Euskeraren alde, euskal nortasunaren alde, Elizaren bidez transmititu diren balioak eta egin direnak garrantzia izan dute. Eta azkenik, baita moldatzeko gaitasuna. Euskaldunok izan dugu moldatzeko gaitasuna, hori ere kontuan hartu beharreko zerbaita. Besterik ez. Eskerrik asko. Guztiontza zen galdera, iraganetik zer ikas genezake, iraganetik zer balio digu, gure mailan soziologoak eta ekonomialeariak daude, eta guretzat iragana azken 30-40 urteak izan dira. Hauek atzerago joan dira, eta guk usteet azken 30-40 urteko ibilbideari diogula arreta bereziki. Aipatu den elementu nagusietako bat edo nagusiena balioan jartze aldera kontzertu ekonomikoa izan da. Eta, alde batetikan esan dena da, beste gauza askotan bezala, bere garrantziari buruzko ze transmisio gutxi egin den eta biztanlerian oroar ez bakarrik gazten artean kontzertu ekonomikoaren eta honen garrantziaren inguruko ze ezagutza maila baxua dagoen. Eta hori apur bat esplikatze aldera, eman dira, segurazki oso argigarriak diren datu batzuk. Zeharka iradokitzeko kontzertuak ze garrantzi duen. Erkidego autonomoan arreta ipintzen badugu, Espainia osoan, barne produktu gordinaren 6% gara. Biztanleriaren 3%. Baina adibide bezala ipini da, RGIaren 38%. Agur bat, planteatzeko kontzertu ekonomikoak ze garrantzi duen. Gero jakina, kontzertu ekonomikoa balioan ipintzeko, industriaren alde eta egindako apustua ere aipatu da. Kontzertuaz ari garenean, momentu batean ohar importante bat eginda,
segurazki Javierrek eta Patxik eta esandakoarekin lotura estua duena, eta da kontzertu ekonomikoak neurri batean badauka sustratu kultural bat. Esaten ari zaizuna da, arriskoak zuk hartzen dituzu. Kakotxo artean gauzak ondo badoazkitzu ondo, baina ondo ez badoazkitzu, zeure kaltetan da. Orduan hor badago arriskua hartzearen eta erantzukizunez jokatzearen kulturarekin nola halako lotura bat, ezta? Gero, bueno, 80ko krisia eta 80ko krisiari erantzun emateko industriak izan zuen garrantzia, industria jakina lanaren kulturarekin eta besteekiko ardurarekin lotuta, 2000ko krisi demografikoa, balioan ipini da baita ere 2003tik aurrera Euskal Unibertsitate sisteman kontrataziorako eta ibilbide profesionalerako urratxe eman izana. Gero, refleksio gisa, esan da esate baterako, zeinen tradizio desberdinak garatu ditugun aktibidade ekonomiko eta industrialean eta ongizatean edo politika sozialean. Asko labur bilduz, bueno, industria, esan dezagun, zentralizatu da Jaurlaritzan eta horrek herri ikuspuntuan garatzeko aukera eman du eta aldiz politika sozialak gehiago egon dira lurralde mailan. Naiz eta Jaurlaritzak, aldundiek eta udalek euren kompetentziak eduki, aktibidade industrialen ez bezala, hor, batzutan autonomia balioan ipiniz, baina beste batzutan bakoitzak bere bidea, ezta? Bi eredu diferente, industrian eta ekonomian garatu dena eta politika sozialetan. Eta gero, aipatu diren ideia orokor batzuk, neurri batean gure herriaren azken urteetako diagnostikoa ulertze aldera, hirien gero eta zentralidadea handiagoa eta hirietatik aldenduak geratzen ari diren bailara eta herrien aktibidadea gero eta baxuagoa izatea. Neurri batean, aglomerazioko ekonomiari oso lotuta, ezta? Gero eta aktibidade gehiago bereziki lehiakortasunari eta zerbitzu aurreratuei lotuak hiriguneetan. Horrek neurri batean gure herriaren tradizioarekin eta aktibidade industrialaren bailaren arteko orekarekin eten bat sortzen du. Balioan ipini den beste gai importante bat kooperatibismoa izan da. Eta, segurazki, guretzat behintzat soziologo eta ekonomialarintzat, bigarren eta hirugarren galderetarako oso aproposa, neurri batean Xabierrek soziologo bezala ere aurreratu duena, eta da, bitartekaritzako erakunde, mekanismo eta kulturaren ahultze bat edo behintzat eraldatze bat, ezta? Eta horra aipatu ditugu, gurean garrantzitsuak izan diren bitartekaritzako edo mediazioko erakunde batzuek, alderdi politikoek, elizak, sindikatuak, neurri batean komunikabideek, herritarren artean ze konfiantza eta sinesgarritasun txikia eragiten duten. Naiz eta gero paradogikoki, soziometroek erakusten diguten, gure herrian konfiantza eta sinesgarritasun handiena duten erakundeak herri erakundeak direla. Jaurlaritza, legebiltzarra, udaletxeak eta aldundiak. Eta horrek reflexiorako gero jarraituko dugu marko bat ezarri dugu. Horixe da, gurea. Eskerrik asko. Barkatu. Atsedena hartuko dugu, eta esan digutena da, besterik ez badiritzozue, kanpora irtengo garela argazkiak ateratzera. Eta gero, kafea eta... Bueno, a ver, jarraipena, mesedez, entzun. Jarraipena emango dio egitarauai, puntualizazio txiki bat. Denboren kudeaketagatik eta ikusita, galderen artean loturak daudela, erabaki deuna da, bigarren eta hirugarren galderak elkarrekin egitea. Bigarren eta hirugarren galderak batera lantzea.
gutxi gora bera ordu batak alde arte. Ordu batak eta gero berriz moderatzaileak edo igoko gea, labur bildu eta itxiera emango diogu, bai? Hala, eskerrik asko. Bueno, amaitzeko, edo amaitzen hasteko. Ez dakit guk erabili dugun eztabaida galderekin bat datorren, eta ez dakit ganera esan ditugunak danak ondo laburbilduko dituan, seguru ezetz, baina bueno, zeu zer esango dut. Gurian ahominien erabili duguna, nik uste labur daitekela esan ez bai krisian, bai, aldaketa dator. Orain dela 40 urte, da zer esanik ez, orain dela 80 urte esan Euskal Herria eta gaur egungua, ez dakinik alderatu daiteke zen ere. Eta hemendik 40 urtera etorriko dana, Euskalo zer izango dan, edo zer izango ete dan. Aldatuko da, seguru. Ez dakigu zelan nora aldatuko dan, eta ze joera izango duen, ala beste. Posteko moduko albiste askorik, ez dakit dagoen, kezkatzeko modukoak bai. Baina bierbada bagu hemen gauzonok antzera pentsatzen dugulako edo gustatzen zaigulako edo gustako litzaigukelako Euskal Herriak irautia, gurian behintzat, gure mailan esan duguna da orain arte izen gariena esentzian behintzat gorde bergen dukela. Eta zelan hori egin, kaso tradizioak indartuz. Hau da, tradiziotik hartu ditugun balore horrek, uste dugu aurrerantzian ere balio leikiela. Eta balio leikienez, eta orain arte ondo funtzionatu deuskuen gauzak dira, aurrerantzian ere balio dezaketelakoan gaude.
Aldaketa datozela, lehen ongara, lehenen ikaitzatu dana nire hitzaldean, horrek, 30 urteko gerra horrek eta 20 urteko gerra horrek, bueno, entzuten dira, telebistan eta entzuten dira, ikusten dugu zen, egunkarietan eta beste, bigarren edo hirugarren mundu gerra batena atarian ete gauden, ala ez dakit. Horre, esan dit Joxanek hori aita santuak esan zuela. Aita santuak esan badu, egia izango da kontizu, guzurra ez eban esango. Ez dakit. Ojala, honetan gutz egiten duen. Aurreko horrek izan dianez ilustrazio eta anti-ilustrazioaren kontrako bilen arteko gerrak, aurrerantzean ere antzeko zer gertatzen bada hortik jungo da. Takit, gaur egunean lotzen ditugun anti-ilustralutzat jodaitek esenak, Trump edo Vox edo antzeko indarrak, hortik badute, edo izan dezakete bintzat. Horrek aurrean izan da, ez dakit, erreza etedan, edo, gatxesta bintzat horren kontra egotia. Pasatzen dana, danok edo bintzat horren aurrian jartzia gizartearen satirik handiena hori ja kontu komplikaua izango da. Baina esan dudana, aurrerantzerako nik uste dut orain arte funtzionau izan deuzkuen zan baloriak gitxen ez kontuan izan bergendukez. Eta elkartasuna, herria, komunitatea eta guzti horrek nik uste kontuan izan behar ditugula, edo guk holan pentsatzen dugu bintzat. Gure txalupa txikia da, itxasuan urak handi dire, orain arte jakin izan badugu itxasoko uro horretan baibiltzen, pentsa digun aurrerantzian ere lortuko dugula. Eta gitxik gora bera hori, esan nahi garai zaila datoz, baina azten bagara hasieratik pentsatzen ez dugula lortuko, txarto bidu. Gitxen ez pentsa digun, orain arte background bat badagula, eta hori erabili gainkela, eta hori erabiliz aurrera urtengo dugula. Holako zerbait. Bueno, gure aldetik aipatutako garai txar hauen aurrean berrikuntza eta prozesu berriak aurrera eramateko gure eztabaida gutxi gora bera bi erroetatik ibili da. Alde batetik gazteen konexioa eta bir konexio hori politikarekin, eta aldi berean zeintzuk dira gure helburu berriak eta gehien bat horiek nola landu behar ditugu egon gara eztabaidatzen, eta herrigintzarako elementu komunak izan daitezken horiek topatu. Elementu komun horien artean eta agian euskal edo gure egoera politiko tentziotik atera eta moduren bat komunean jarri behar ditugun elementuen artean euskal balioak edo hezkuntza ateraia, euskera ere gure eztabaidan garrantzi handia izan duen elementua izan da. Eta, azpimarratu egin dugu egoren diagnostiko hori egiterakoan eta diagnostiko global horri frente egiteko, pentsatu beharko genukela gure txikitasunetik ere eman alditugun erantzunak eta erantzun zuzenak, komunak eta moduren baten, posibleak direnak. Gazten kezkak nolabait erakarri identifikatu eta moduren batean eraldatzaileak izatea kapaz izateko gai izan beharko gineateke gure diagnostiko horretan, eta euskal balio horiek satitzen dituzten indarrak eta moduren batean desaktibatu, horren inguruko gatazka eta tentzioak desaktibatu eta puntu komunak aurkitzea ezinbestekoa dela aipatu dugu, eta euskal balioien
balioenpean gobernantza modu ezberdin bat dela sinesten dugu gure ikuspuntutik. Aipatu da eta oso garrantzitua iruditu zait elementu berri komun eta moduren baten berri batzuk sartzeko debatean eta gure praktikan ausardia behar da eta moterea duten erreferenteak ausardi hori eta berrikuntza balio horiek gurera ekartzeko pausua ematea oso interesarra izan duko litzateke, parte hartzea auzolana emakumeen parte hartzea eta erreferente ere bilakatzea modu batean aktore politiko eta sozial guztiak elkarlanean jarri balio komun horien eta helburu komun horien bidean. Azkenean, gazte eta instituzio edo demokrazia ideia horren aldeari buruz aritu gara, non igual krisi hori identifikatu dezakegu distantzia horretan eta hitz egiten egon gara zein garrantzitza izango litzateke bai garai berrien ideia kontzepzio demokratiko horiek ulertzea eta nola horiek egokitu daitezke edo ez gure proiektu berrietan. Azkenean aipatu dugun bezala oindala 100 urte egindako proiektu demokratikoak agian gaurkoan ez dukete lekurik izango eta horregatik prozesu horiek moldatu eta egokitu egon beharko genituzke gure egoera eta helburu berriei. Gure mailan lehen esan duen bezala enpresa eta gizartea lotu ditu eta hor egin diren galdera piloari harima tasa beretik erantzutea ez da erreza izan eta azken baten demokraziari helduta gurean ez da bakarrik problema global bat guk eduki dugu hemen batez ere abertzaleok problema demokratiko bat berri urtetan eta orain enpresetan pentsa izatea hori berehalakoan konponduko dela ez da hain erreza ikusta besterik ez dago Euskal Autonomia Erkidegoan erderaz izango dut ez daukagu mesa de diálogo social, tenemos mesilla de diálogo social horrek zer erakusten du eta errezena da inori errua botatzea ez baina hilebetean bi alditan milioika Euskal herritarreterako balira kalera Bilbon, Donostian edo Gasteizen bardin zait provinzialismoa gainditza aldera exigituz sindikatuei batez ere helari patronalei eta Eusko Jaurlaritzari herri mailako akordioak egin behar dituztela bakoitza beretik emanda mugituko lirateke baina ez dagoen espresio hori bakoitza beria eusten dio bati galdetzen diote ¿y no hace usted autocrítica? No, soy el sindicato más votado oso ondo Hitler también podía ser el más votado orduan, hor printzipio batzuk falta zaizkigu. Ez da posible lanbide arteko akordio potolorik ez izatea preko izan zen azkena gaizkiz banabil 2000 urtetik, Ibarretxe lehendakari izenetik. Ez Urkullurekin, ez Patxi Lopezekin, ez inorekin. Problema bat daukau. Patronal, sindikatu eta enpresak. Eskutik jo behar dute. Zergatik? Beharrezkoa delako denon interesa guztion honak mai gaineratzea. Baina presio hori egiteko falta da zer? Pertsonak ahalduntzea. Pertsonak ahalduntzea ekintzaileen esan dugunan eritik ekintzaile bihurtzeko. Dasateko, ni ez naz bakarrik hemen jasotzeko. Nik ere ekarpenak egin behar ditut. Baina horretarako gizartea egituratu behar dugu betik. Kudeatu iaia donork egin dezake. Gaizkisago edo hobeto.
baina hori da alde objektiboa. Alde subjektiboa behar da, betik, familietatik, auzoetatik, herrietatik, hezkuntzatik oso garrantzitsua, ze gaur dena hezkuntzaren eskusten da, eta dana sartzen ditu gor, eta dana izan behar da, dana batera, eta ez dakize, ni NBA-ko jokalari ez naiz izango. Horregatik ez naiz sentitzen bereizkeria jasaten dutenik, eta ez. Behar duguna da, hezkuntza indartu, horti betik, ahaldundu, balio demokratikoetan, zertarako ekintzegi izateko, partertzegi izateko, eta administrazioa deskargatzen joateko. Administrazioa ezin da izan papa o mama estado. Osea, behar duena da, baliabide, gure ustezentzat, gutxineko batzuk, gure esku, benetan gure esku dagoena, eta ez lege referenda nahi duzuna eztabaidatu genezake. Baina gure esku dauden gauzetaz eztabaidatu, enpresa munduan esate baterako, eta aurrera ateratzeko. Eta horretarako behar da hori, hezkuntza eta balio demokratikoetan estea. Atxikimenduetaz eta hitz egin dugu lehen. Atxikimenduak historikoki herri hontan badakigu nork izan dituen, da ez hain zuzen ere bide oso demokratikoetatik, eta gaur egun badaude batzuk oraindik Stalin ateratzen dutenak kalera, eta ez da zer gertatzen. Ez bakarri bosekoak, kontuz. Hemen daude muturrak, atxikimendu gehien dituztenak dira muturrak, oso bitxia da. Orduan, horrek zer esan nahi du, betik zerbait faiatzen ari dela, alde subjektibotik. Ez kudatu bai, baina bea ez dugu ahaztu behar. Bestelan, den Xabierrek esan duena, 4 urteri behin bakarrik elkarre bilatzen dugu. Orduan, enpresetan hori gertatzen da azken batean. Falta zaiguna da, ekintzailetza hori. Ez ikustea bakarrik enpresa da, kapitala, da abusua, gehiikeria, ze enpresa. Tabernero bat, ileapaindegi bat, enpresa txikita ertainak, gehiengoak direnak, kooperatibetan ere, askotan nigan etortzen diren asko, zu ez zara kooperatibista, zu daukazu alokairupekoaren mentalidadea. Ari zara, konsejo rektora, osea, boterea eta zu, ez da zu zara jabe. Orduan, kooperatiben munduan ere dena ez da esaten dana urrea. Hor ere baditugu arazoa, kooperatiba faltzua sortzen ari zaizkigu, interes eskutua daudelako, abar eta bar. Orduan, hori guzti hori da, falta zaigulako erakundeak errespetatzea, parte hartzea erakunde horiek txartu aldin badaude eraldatzeko, eta horretarako falta zaigu, barri dinot, sustraia, arlo subjetiboa, kultura demokratiko hori. Eta nik ustot, oraindik guk badaukagula asko egiteko. Zorionez, batzuk heldu dira, ez dakit zenbat urte berandu, ez dakit konbentzimentuz edo estrategiaz edo ala beharrean, baina hor daude, eta hori heldu behar diogu, eta egin behar duguna da, alegindu, balen esan dudana, sindikatu, patronal, eta gobernuak, kasuan kasuko gobernuak, bide beretik joatea, bakoitzak behin interesekin, normala den moduan, ez dugu zalantzan jarriko, baina jakinda zerbitzari izan behar dutela. Eta horretatik eta bukatzeko azpimarratu dugun beste gauza bat oso garrantzitsua da, enpresa pribatu eta publikoen arteko elkarlana, ezinbestekoa. Enpresa pribatuek ere hartu dezakete euren gain gizartearen ganako ardura asko eta asko. Ez bakarrik gizarte ekonomiako enpresa, kooperatibak buru direla edo sozietate laboralak, baita ere kapitaleko enpresak, bertan errotutakoak badira. Izan dezakete bai ardura horrekiko. Oso zaila da, beti pentsatzen baldin badugu, batzuk goian daudela eta beste batzuk behan. Eta goikoa horren kontra egin behar da, eta hori da gaiztoa beti, eta alderantziz, bekoa da revoluzionario bat, eta hori da ez dakiz zer, bakoitzako egiku du bere egiaren zati bat. Ezin da postura maximalistekin jo. Oso ondo. Guk egin dugun gogoeta da, demokrazia krisian dago, eta pentsatzen dugu, demokraziak behintzat arerio asko dituela munduan, ezta? Eta, lehen, Xabierrek aipatu dituen gauza askorekin bat egin dugu, eta guk guztiz ados gaude Xabierrek egin duen diagnostikoarekin, individualismoaren arazoa, edo politikarekiko urruntzea, edo herritarrak bezero bihurtzeko joera hori, ezta? Orduan, demokraziak badauzka arerio asko eta ahultasun asko bai mundu mailan eta baita gure artean ere. Eta honen aurrean zer egin genezake, ezta? Guk, gauza desberdini buruz aritu gara. Alde batetik guretzako kontzeptu klabea komunitatea da. Komunitateak sortu indartu egin behar dira. Bereziki garrantzitsuak dira guretzako komunitate txikiak, ezta? Auzoak, eskolak, eskualdeak. Zentzu horretan,
komunitatearen garrantzia lotzen dugu dezentralizazioarekin. Gero eta joera handiago dago hirietan bizitzeko, hirietan zerbitzu guztiak sartzeko, baina uste dugu demokraziak eskatzen duela dezentralizazioa, ez da? Erabakitzeko gaitasuna udaletara eramatea, eskualdeetara eramatea, eskolek ere erabakitzeko gaitasun edo botere gehiago izatea. Honekin lotuta, iruditzen zaigu ere, demokrazia hobeagotzeko funtzionario eta administrazio eredu berri batzuk behar ditugula. Hor aldaketa bat behar dugu. Lehen esan dudana kontuan hartuta, ez da? Herritarrak bezero bihurtzeko joera horrekin apurtu behar delako. Zerbitzu publikoak ere hobeagotu behar dira. Demokrazia berri batek eskatzen du pertsonak zainduko dituen zerbitzuak. Hain zuzen ere, pertsonak garatzeko, pertsonak zaintzeko. Eta gure artean ere, zaintzaren ideia indartzu agertu da. Noski balioak, eta hori lehen ere aipatu da, eta orain ere, uste dugu balio batzuk ezinbestekoak direla demokraziak oinarri on bat izango badu. Parte hartzea eta herritarrak enpoderatzea. Aurrekoarekin lotuta dago, esandako guztiarekin ere, baina komunitateak sortzearekin batea, horrek eskatzen du parte hartzea ere indartzea. Eta errelato berri bat behar dugu, ezta? Helburuak zehaztu behar ditugu, eta errelato berri horrek gauza asko izango ditu, noski gure tradiziotik etorritako baliokoak dira, horiek kontuan hartu behar ditugu, baina ezin ditugu ahaztu indar berriak. Feminismoaren indarra, edo ekologiaren indarra, edo jende berriak dakarren, etorkinek dakarten indarra, edo enpresari lotutako errelato berria. Hor behar ditugu errelato, ikuspuntu eta nolabait estrategia berriak behar ditugu gure demokrazia sendotu nahi baldugu. Eta azken eta bukatzeko, demokraziak baita eskatzen du pertsona berriak. Hau da, gizarte konplexu honetan pertsona konplexuak behar ditugu. Herritarrak behar ditugu eta ez bezeroak. Orduan, teknologia berriak garrantzitsuak dira, horiei garrantzia eman behar zaie, baina ezin dugu ahaztu kulturaren garrantzia, espiritualitatearen garrantzia eta zaintzaren eta zerbitzu publikoen garrantzia. Gutxi gora bera hau da guk hitz egin duguna. Bueno, eskerrik asko. Guk segurazki ez dugu hainbeste hitz egin aldaketa kulturalari buruz edo balioen transformazioari buruz, baina segurazki hitz egin ditugun gertakari edo bizipen asko aldaketa kulturalaren manifestazio bezala interpretatu daitezke. Zeintzuk dira besteak beste mahai gaineratu ditugun gaiak. Alde batetik, pasadan astean argitaratutako soziometroaren irakurketa orokor eta azkar bat egin dugu, eta besteak beste jakina gehiengoa demokraziaren alde dagoela azpimarratuta, deigarria egin zaiguna da portzentaia esanguratsu bat ari zaigula esaten ni eta ni bezalakoei demokrazia edo beste regimen politiko bat indiferentea zaigu. Eta gero, soziometroa bera ondo desglosatu ezkero, tasak handiagoak dira gazteenen artean. Hori da, mahai gainean jarri dugun lehen datu bat. Ez errepikatzearren, asko luzatu gea baita ere, arduren, bestekiko erantzukizunaren edota eskubideak aldarrikatzearen tensio horretan. Egitura sozioekonomikoaren maila izan da, asko nabarmendu dugun beste gai bat izan da, pixkanaka nola goazen desbinkulatzen demokrazia, aktibidade ekonomikoa eta ongizate soziala. Eta nola gure imaginarioetan eta gure diskurtsuetan ez gehan jabetzen hiruen artean zer nolako harremana dagoen. Neurri batean aldaketa kultural horren eraginez, azpimarratu dugun beste ideia bat da, desberdintasunak batzutan balioan ipini behar direla. Herri bat gara, politika asko garatu dituena desberdintasunai aurre egiteko, eta horrek ekitatean aurrera egitea ekarri digu, baina horren diferentzua handi batean da lehiakortasunari, efizientziari eta horiei loturiko balioa bigarren mailan geratzen ari direla.
Eta, horren adierazpenen artean asko azpimarratu da, mailaren konposizioagatik bereziki, hori nola hezkuntzan ikusi daitekeen indikadore batzuekin zein besteekin. Gure hezkuntza sistemak ekitatetik asko du, baina efizientziatik, ahaleginetik edo lehiakortasunetik agian gero eta gutxiago. Eta hortarako, azpimarratu diren adierazleen artean, PISA informea azpimarratu da. Nola guk herri bezala badaukagun masa handi bat median, baina mediatik gorako tasetan oso kopuru txikiak. Berriro diot, segurazki eraldaketa kulturalaren manifestazio ezberdinak dira hauek. Eta, aurrera begira eta agian proposamen zehatz gisa, alde batetik lehen esandakoa berrartuz, politika sozialetan agian ahalegin handia egin beharko litzatekeela herri bezala bertebratzeko. Berrez errepikatu da aktibitate ekonomikoaren eta industrialaren eredua hartuta, zen neurritan nahi dugun, ahal dugun, behar dugun, ongizate politikak ere, herri mailakoak izatea. Herri mailakoak izateak ez du zertan esan nahi, zentralizatua izatea. Orduan, hortik refleksio bat zabaldu da, eta planteatu den beste proposamen bat izan da, lehen esan baldin badut, 2003an hezkuntzaren eremuan, unibertsitate sisteman, kontratazio sistema propio bat erdietsi zela, bagian orain aukerakoa dela, osasun sisteman ere pareko ahalegin bat egitea. Alegia, osasun sistema propio bat edo guk kontrataziorako urratsa ematea. Eta gero, aurrera begirako erronken artean, jakina, eraldaketa digitala eta energetikoa aipatu dira, eta gero gure mailan azpimarra berezi egin zaio, beste behin, euskararen auziari. Orduan, labur bilduz, segurazki eraldaketa kultural horren manifestazio asko ikusten dira egitura sozioekonomikoaren mailan, eta, labur biltzea aldea, segurazki, diagnostiko orokorrean edo gure interbentzioetan nola halako osagarritasun bat, koherentzia bat badagoela esan genezake. Ez da erresa. Eta lehen esan bezala, ea gai garen konpromiso hartzen dugu, gaur goizean zehar entzun eta ikasitako guztiak pixkanaka dokumentu batera jaso, modu ordenatuetako erente batean azaldu eta esan dugun guztiari nola halako zentzu bat emateko. Ez dakidana da, ni noan agurre ematera edo bukatutzate, bai.